Tren geltoki zaharrean zainago, zure irrifarra oroitu nahian, baina euriak bustita galduz doaz, ene taupada isilak. Gauean murgilu zen trenotxa, bakarrik utziz nire bihotza. Musuero bat masaian talepotik, zapigoxo bat zintzilik. Iragana hil baino lehen, esaidazu arren, nora jo no maita zaitzaket. Iragana hil bada ere, esaidazu arren, nora jo non aurki zaitzaket. Zaharrean zainago, zure irrifarra oroitu nahian, baina euriak bustita galduz doaz, ene taupada isilak. Gauean murgilu zen trenotxa, bakarrik utziz nire bihotza. Musuero bat masaian talepotik, zapigoxo bat zintzilik. Iragana hil baino lehen, esaidazu arren, nora jo no maita zaitzaket. Iragana hil bada ere, esaidazu arren, nora jo non aurki zaitzaket. Itzez nola azaldu ez dakit, barnean dudan samina, erbesteratu omen barri bila. Iragana hil baino lehen, esaidazu arren, nora jo no maita zaitzaket. Iragana hil bada ere, esaidazu arren, esaidazu arren, nora jo non aurki zaitzaket. Itxieta burua itzali zen. Kaixo, Iker Gurrutxaga naiz. Eta ni Iraia Kanbra. Eta entzuten ari zaretena, Eren egun taldearen atzera begira diskoko eraman nazazu kantua da. Ostiral honetan euren lan berria ezagutzera gonbidatu nahi zaituztegu. Taldearen kontzertu akustikoa eta solasaldia izango dira azaroaren 7 honetan. Antiguako Txantxarreka gaztetxean 7:00 aurrera. Eta bertaratzerik ez baduzue, piztu naiz irratia eta jarraitu zuzenean.
Naiz irratia. Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Kondenatuz plazara makurtzen naiz. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi. Eta 2 orduz, Euskal klasikorik onenak. Hauxe da egun motela. Hauxe da egun motela. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Naiz irratia. The only way to save us is through divine intervention. The only way I will be saved. Divine intervention. I'll fuck you till you love me. I'll fuck you till you love me. I'll fuck you till you love me. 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 Love me. Till you love me. I'll fuck you till you love me. I'll fuck you till you love me. Love me. Love me. Love me. Love me. Nekatzen nau nostalgiak, ta batzutan esperantzak, nigan nahi ditut beldurrak, hanka sartzeak zalantzak, bengo zaldatu ditzadan, espektatiben orantzak. Berdin ez denez autua, ta erabaki beharra, amesten duguna zer da, zein emea ta norara, noraino heldu daiteke, zama huts baten indarra.
Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Zoran Mamdani da, New Yorkeko alkate berria, Ameriketako Estatu Batuetako hiririk handienak ezkerrerantz egin du nabarmen bere burua publikoki sozialistatzat daukan 34 urteko Ugandan jaioa den eta indiar jatorria duen musulmanarekin. Saloa Badiola, egunon! Egunon Pegi eta egunon entzuleok, Mandanik botoen 50,4 lortu ditu Andrie Cuomo gobernadore hoi eta hautagai independenteak 51,6 eta Curtis Sliwa errepublikanoak botoen 7,1 gelditu da. The future is in our hands. Aldaketaren alkatea izan nahi duela argi utziz etorkizuna euren esku dagoela esan du eta dinastia politiko batera itxi dutela. Hauteskundeak deituak ere bat zeuden beste hainbat hiritan, baina baita ere estatu mailan, demokratentzako asteartearen biharamuna gozoa izan dela dirudi, Ameriketako Estatu Batuetako hedabide gehienek garailetzat jotzen baitituzte New Jerseyn eta Virginian. Gurean berriz, hiperboleaz kexatzetik, Euskal Herriko Unibertsitatearen finantzaketarekiko konpromiso irmoa izatera igaro da Juan Ignacio Pérez Iglesias. Igandean Unibertsitate sailburuak gogor kritikatu zuen blog bidez, Euskal Herriko Unibertsitateak eskatutako finantzaketa atzo berriz ukatu egin zuen azpi finantzaketa eta berretsi du arazo ere aurrekontu osoa ez erabiltzea dela. No se está agotando el presupuesto del plurianual de infraestructuras, los 25 millones anuales. Llevamos años sin gastar el total, no el gobierno, la universidad. Sailburuak Espainiar gobernuaren erantzukizunaz ere ohartarazpena egin du, azaldu duenaz unibertsitate publikoaren finantzaketan estatuak gehiago jartzen du beste erkidego batzuetan. Horiak ala Euskal Herriko Unibertsitateak premiazko bilera eskatu dio lehendakariari, Ogasun sailburuari eta baita unibertsitateetako sailburuari. Jose Ramon Bengoetxea. Eskatu dugu bilera bat lehendakariarekin eta bilera horretan eman nahi diegu beharren diagnostikoa ondo zehaztuta eta txostenetan oinarritua. EHUko errektoreak berretsi du ez datorrela bat sailak egin duen proposamenarekin eta errespetu instituzionala aldarrikatu du. Mugaz gaindiko lanaren onurak defendatu dituzte Imanol Pradales eta Ian Rene Etxegarai lehendakariek. Bi liderrek nabarmendu dute muga artifizial baten bi aldeetan dagoen herri berekoak direla. Imanol Pradalesek adierazi duenez, sinadurarekin herri bereko kide diren, baina eguneroko bizitza zailtzen dien irudimenezko marra batekin topo egiten duten pertsonen arteko harremana erraztu nahi dutela sinadurarekin. Alde batean zein bestean, bizi direnek ez dute artifizialki sortutako mugarik ikusten, besterik gabe gainditu egiten dute. Eta honela sortzen Jean Rene Etxegarairen esanetan muga bat baino gehiago hizkuntza, kultura eta etorkizuneko ikuspegi partekatzen dutena. Vous savez que nous partageons ensemble plus qu'une frontière, une langue. Esparru ezberdinetan batasuna adiraziarren Pradales eta Etxegaraik ikuspuntu ezberdina dute abiadura handiko trenak izan beharko lukeen ibilbideaz. C'est un sujet qui divise énormément les citoyens. Euskal Hiri Elkargoko lehendakariaren ustetan abiadura handiko trenarentzat aurreikusitako ibilbidea gatazkatsua da, lurralde erditik gauzatu nahi den ibilbidea ere, zauri ekologiko handiegia dela esan du. Et forestier. Il y a fort longtemps que la majorité des citoyens du Pays Basque Nord considèrent que le passage de la LGV là où cela avait été imaginé était une blessure écologique. Eta datu batekin itxiko dugu atariko hau, munduan sortutako aberastasunaren 40% populazioaren 1% aberatsenaren eskuetan da. Munduaren 40% berriz, aberastasunaren 1%rekin egiten dio aurre egunerokotasunari. Egoera irautzeko proposamenak ere bildu ditu txostenak. Nazioartean arau ekonomiko eta komertzialak aldatzea eta nazioen kasuan lan eta enpleguaren babesa sustatzea, zerbitzu publikoetan inbertitzea eta neurri fiskal progresiboak ezartzea besteak beste.
eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazuenaren bat? Hainbat ibilgailuren arteko istripua izan da, BI 30, N600 eta 37 errepidean 12. kilometroan Erandion Erletxeseko norantzan, eta horren ondorio zerrei bat itxita dago eta 2 kilometrotako autopilaketak daude. Eguraldiaren nondik norakoak jasoko ditugu ere, Iker Ibarluzea. Nahastera egingo du eguraldiak asteazken honetan. Goizean goizetik hasita erdietako mailako hodeiak ugariak izango dira. Hala ere, hodei hauek goizean mintzat ez dute bestelako ondoriorik ekarriko eta eguraldia lasaia izango da. Arratsaldeko ordurik gehienetan ere antzeko joera errepikatuko da, baina arratsaldetik erditik aurrera mendebaldetik barrena hodeiak ugarituko dira, iluna barralderako fronte bat iritsiko da eta euritara joko du. Zaparradak mendebaldetik ekialdera mugituko dira eta frontea sartzearekin batera zaparradak handi samarrak izango dira, eta ez da baztertzen momenturen batean ekaitzak jotzea bereziki lurraldearen ekialdean eta gehien bat Nafarroan eta Pirinio inguruan. Haizeak hegotik joko du ego ekialdetik eta bolada oso zakarrak utziko ditu, bereziki haizegunetan mendinguruetan eta gehien bat lurraldearen ekialdean. Temperatura minimoek goraka jarraituko dute eta Kantauriar isurialdean goiza oso epela izango da. Minimoak 12 eta 20 gradu bitartean errendituko dira. Aldiz, maksimoak antzeko baloreetan jarraituko dute. Kantauriar isurialdean 21 eta 24 gradu bitartean eta ego isurian 18 eta 22 gradu bitartean. Ohiko den bezala, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Jorra Izpurua teknikan, azaroak 5 da, asteazkena. Informazioaren aria. Kexatik Euskal Herriko Unibertsitatearen finantzaketarekiko konpromiso irmoa izatera igaro da Juan Ignacio Pérez Iglesias. Igandean Unibertsitate sailburuak gogor kritikatu zuen blog bitartez, Euskal Herriko Unibertsitateak eskatu zuen finantzaketa eta atzo ukatu zuen hau, baina berretsi du, arazoa aurrekontu oso ere ez erabiltza ere badela. Juan Ignacio Pérez Iglesias sailburuak Gasteizko legebiltzarrean aletu ditu bere sailaren aurrekontuan jasotako 339 milioi euroak. Honen atariko Pérez Iglesiasek artikulu luze bat argitaratu du bere blogean. Gogor jo zuen errektore taldearen aurka testuan, finantzaketa behar bestekoa dela nabarmenduz. Besteak beste, adirazi zuen ez dela sinesgarria gobernuak ikasle bakoitzeko 10.000 euro emateak geldialdia edo kolapso ekarriko dionik unibertsitateari. Yo niego la mayor, no hay infrafinanciación, lo siento, no la hay. La aportación ordinaria a la Universidad del País Vasco, que son 339, esto representa una subida del 6,9%. Esta cifra es significativa porque si esto fuera un departamento sería el departamento que registra la subida porcentual más alta. Ogasun eta aurrekontu batzordearen aurrean berretsi du EHUren azpifinantzaketa dagoenik, hori bai, oraingoan blokean zehaztutako beste zertzelada bat plazaratu du. Aurrekontua ez dela osoki erabiltzen, adibidetzat jarri du unibertsitate azpiegiturak hobetzeko planean esleitutakoaren 40% gauzatu dela. No se está agotando el presupuesto del plurianual de infraestructuras, los 25 millones anuales. Llevamos años sin gastar el total, no el gobierno, la universidad. Sailburuak Espainiar gobernuaren erantzukizunaz ere ohartarazpena egin du, azaldu duenez unibertsitate publikoaren finantzaketan estatuak gehiago jartzen du beste erkidego batzuetan. Aquí intervienen también aportaciones del Estado, que por cierto son relativamente pocas por comparación. Era berean, Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak esan du EHUk inoiz ez duela izan hainbeste baliabide. Nunca en su historia ha contado con tantos recursos. Nunca. Bere hitzetan, EHU funtsezko erakunde akademikoa da eta bere gobernuaren konpromisoa eztabaida ezina da. Ander Goikoetxea, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak kritikatu du, badirela kezka iturri diren gaiak adibide gisa, gogora ekarri du, eskola eta unibertsitateko irakasleen artean dagoen soldata arrakala. Hauek kezka iturri diren gaiak, unibertsitateari eta etorkizuneko ikerlariei dagokienean. Hemen lau sindikatuko ordezkariek egin zuten agerraldian, azpimarra handia jarri zuten hiri PDI baten ibilbidean zenbat kostatzen den institutoko irakasle baten mailako soldata batera heltzea, ez?
Testuinguru honetan ere esango dugu, EHUk premiazko bilera eskatu diola lehendakariari, Ogasun sailburuari eta unibertsitateetako sailburuari. Perez Iglesias sailburuaren agerraldi entzun ostean, Eusko Jaurlaritzak lehen eskutik ezagutu behar dituela premiak aldarrikatu du Jose Ramon Bengoetxea rektoreak. Eskatu dugu bilera bat lehendakariarekin eta bilera horretan eman nahi diegu beharren diagnostikoa ondo zehaztuta eta txostenetan oinarritua. EHUko errektoreak berretsi du ez datorrela bat sailak egin duen proposamenarekin eta errespetu instituzionala aldarrikatu du. Zentzu beran ere erantzun dio Juan Ignacio Perez Iglesias sailburuak. Bengoetxeak errespetua eskatzen baldin badu, neuk ere errespetua eskatuko dut. Errespetu berdina, hor egon behar da konplizidadea. Ez bakarri berari, bere ekipoko jendeari ere bai. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta 11 mugaz gaindiko lanaren onurak defendatu dituzte Imanol Pradales eta Jenren Etxegaraik. Lakua eta Euskal Hiri Elkargoko lehendakariek elkarlanerako bigarren memoranduma sinatu dute mugaz gaindiko etorkizun solidario, jasangarri eta anbiziotsu baten alde. Itxaso Leon. Bi liderrek nabarmendu dute muga artifizial baten bi aldeetan dagoen herriberekoak direla. Imanol Pradalesek adierazi duenez, sinadurarekin herribereko kide diren, baina eguneroko bizitza zailtzen dien irudimenezko marra batekin topo egiten duten pertsonen arteko harremana erraztu nahi dute sinadurarekin. Alde batean zein bestean, bizi direnek ez dute artifizialki sortutako mugarik ikusten, besterik gabe gainditu egiten dute. Eta honela sortzen dituzte harremanak, bi erakundeok indartu eta erraztu behar ditugunak, eta gaurkoan ere horretan gaude. Jenren Etxegarairen esanetan muga bat baino gehiago hizkuntza, kultura eta etorkizuneko ikuspegi partekatu bat da partekatzen duguna. Vous savez que nous partageons ensemble plus qu'une frontière, une langue, une culture, et aussi une vision commune de l'avenir. Memorandumak 5 urteko iraupena izango du eta lankidetza indartu aurre ikusten du funtsezko esparruetan. Hala nola, euskararenean bizi berritzeko politika bateratuen bidez. Zentzu horretan lehendakariak adierazi du bere gobernua prest dagoela Ipar Euskal Herrian euskara suspertzen laguntzeko, baina ez du erantzun krisi garaietan dagoen euskararen erakunde publikoari egiten dion ekarpena handituko ote duen. Halaber, lankidetza handiagoa egongo da kulturaren arloan, arreta berezia eskainiz museoei, dantzari eta gazte trukeei. Mugaz gaindiko mugikortasuna joan etorri arin eta iraunkorragoetarako garapen ekonomikoa enpresa sareak sortuz, nekazaritza jasangarria, osagarritasunak sustatuz, turismo arduratsua ere ezartzen ditu. Lankidetza egongo da goi mailako irakaskuntzan, ikerketa eta berrikuntza eleanitzean, lurralde antolamenduan, etxebizitzan eta lurzoruaren kudeaketa arduratsuan, ingurumenean eta biodibertsitatean gobernantza partekatuarekin. Euskal Autonomia Erkidegoak eta Euskal Hirigune Elkargoak Euskal Diaspora landuko dute bertako nortasuna munduan proiektatzeko. Bidean dauden migratzailei buruzko koordinazioa ere bilatuko da tokiko erakundeekin lankidetzan. Esparru ezberdinetan batasuna azaldu arren, Pradales eta Etxegaraik ikuspuntu ezberdina daukate abiadura handiko trenak izan beharko luken ibilbideaz. C'est un sujet qui divise énormément les citoyens sur la partie. Euskal Hiri Elkargoko lehendakariaren ustetan abiadura handiko trenarentzat aurreikusitako ibilbidea gatazkatsua da. Lurralde erditik gauzatu nahi den ibilbidea zauri ekologiko handiegia dela esan du. Il y a fort longtemps que la majorité des citoyens du Pays Basque Nord considèrent que le passage de la LGV là où cela avait été imaginé, était une blessure écologique beaucoup trop importante. Etxegaraik nahiago du abiadura handiko trenaren bidea egungo trenbideak hobetuz gauzatzea. Pradalesek berriz trena Ipar Euskal Herriarekin lotzea ukaezina dela esan du. Ez da erantzunean busti, baina onartu du abiadura handiko trena Irunera heltzen denean lotura kritikoa izango dela. Ez diogu inoiz muzin egin eta ez diogu egingo, oso importantea delako guretzat Euskadi moduan eta Jaurlaritzarentzat lotura abiadura handian eukitzea bai estatu frantziarrean eta bai peninsula osoan.
Eta Reala eta PSIren arteko partiduan kargatu zuen ertzaintzako agintariak foam balen erabilera eta Amaia Zabarteri ostikoa jo izan aukatu du. Fiskaltzak ez du dispositiboan parte hartu zuten polizia agenten deklarazioan parte hartu. Hain zuzen, Amaia Zabarte zauritu zuen karga agindu zuen unitateko burua izan da epaitegietan lekukotza ematen lehenbizikoa. Iker Sarriegi abokatuaren arabera agintari honek ukatu du foam balak jaurte izana eta ez du uste agenteetako batek emakumeari ostiko bat eman zionik lurrean zegoela, naiz eta une hori jasotzen duen bideo bat egon. Duela hilabete batzuk, hain zuzen, agenteak berak komisaldegian azaldu zuen estropezu egin zuela eta astearte honetan berretsi du adierazpen hau. Azaldu du, korrikazioan lurrean zerbaitekin topo egin zuenean, baina ezin izan zuela ikusi, kaskoak ikusmena zailtzen duelako eta saiastu arren, kargarekin jarraitzeko. Karga egin zuten doatazioaren buruak ere ez du baztertu Zabarte lehenbiziko aldiz lurrera erortzea harri baten talkaren ondorioz, baina lurrera nola erortzen den ikusita, argiago dago kolpea agenten aldetik datorrela. Gogoan izan behar da ere, bere garaian medikuak zehaztu zuela lesioa objektu kamuts batekin gertatu zela, eta fiskaltza ez da bista honetan izan ere. Eta honen bestez, akusazio partikularraren esku gelditu da galdeketa osoa. Agentei berriro ere dei egin beharko diete, heldu den abenduaren 5erako. Iazko azaroaz geroztik, Ipar Euskal Herriko alokairuen gaineko araudia indarrean da eta honen aurretik eginiko neurketaren zifrak aurkeztu ditu alokairuen tokiko behatokiek Baionan egindako agerraldian. Baiona, Ipar Euskal Herria eta Landetako hegoaldea aztergari eremu duen ikerketak emaitza argia utzi du. Iaz Ipar Euskal Herriko 24 udalerritan plantan eman zen araudia indardean. Sartu aurretik alokairuen prezioek etengabeko hazkundea izan zuten. Hala, inflazioak markaturiko testuinguru batean, aurreneko 5 urteekin alderatuta prezioek are gehiago egin zuten gora 2023 eta 2024 urteetan. Ipar Euskal Herria eta Landetako 103 udalerri barne hartzen dituen azterketaren arabera, batazbesteko alokairua metro kuadroko 11,3 euroan kokatu zen. Tentsiopeko gunean sartzen diren udalerrietan aldiz, prezioa 12,8 eurokoa izatera heldu zen. Barnealdean ordea, metro karratua 8,3 euroan ordaindu zen. Alokairu pribatuari dagokionez, eskaintza aski moteldu da, bereziki bizitoki utxei dagokienez. Zentzu horretan, joera berria agertu da. Etxegabeak familiako kide bati bizitokia proposatzeko bizitokia saltzera edo berreskuratzera bultzatzen dituzte izan ere, alokairuen prezioak emendatu badira ere, etxebizitzen salneurriak are gehiago hazi dira. Eta aipatuko dugu, baita ere tokiko kontuetan, Jon Insausti Donostiako alkateak aldarrikatutako gaizkilean espetxaratze ala kanporatzea katebegi aulenen aurka jotzea da Joseba Sironen ustetan. Insaustiren proposamenaren aurka agertu da Euskadi Irratian eta argi utzi du hori ez dela irtenbidea. Iruditzen zaidana da segurtasuna landu behar dela, emakumeen segurtasuna bada. Adibidez, esan behar dugu benetan burrukatu behar duguna da hori ez, azpiegitura hori nun gizon eta emakumezkoen diferentziak anklatuta dauden, errotuta dauden, eta horren kontra jo. Eta hori horrela izateko berdin du nungoak edo nundik etorri diren pertsona horiek. Azaldu duenez, gizarteak kate luze eta korapilatxua osatzen du eta katebegi aulenen kontra gogorri jotzea ez zaio iruditzen irtenbidea denik. Dioenez, segurtasuna landu behar da eta hezkuntza ezinbestekoa da estrukturalak diren ezberdintasunei aurre egiteko. Bestalde PSN-erekin akordioa lortuz gero, Iruñeko udalaren aurrekontuak inoiz izan diren kontu zabalenak izango direla ere adierazi du Asironek elkarrezketa berean. Landu behar dira gauzak, eta zorionez, nik esango nuke, konbentzitua nagoela, orain dela hilabete pare bat esan nuen moduan, iritsiko garela akordio batetara, eta gainera akordio horren ondorio sortuko diren aurrekontuak izango direla, inoiz Iruñak izandako zabalenak. Iaia, goizeko 8:08 direla kontu ekonomikoetan sartu beharra dugu, eta esango dugu Josep Stiglitz ekonomia Nobel sadridunak zuzendutako ikerketa baten
baitan, pobrezia nolakoa den jakin dugula munduan zehar. Datu esanguratsua da, munduko aberastasunaren 41%, populazioaren 1%aren eskuetan dagoela, eta munduaren 50%ak aberastasunaren 1%rekin egiten diola aurre egunerokotasunari. Errealitate hau atera du beste behin Nobel sariak, ondorioztatuz betikoa, aberatsak oso aberatsak direla eta pobreak oso pobre. Iraia Kanbra. Munduan sortutako aberastasunaren 41%, populazioaren 1% aberatsenaren eskuetan dago. Munduaren 40%ak ordea aberastasunaren 1%rekin egiten dio aurre egunerokotasunari. Desberdintasun globalaren inguruan kaleratutako txostenak ez du berritasunik eskaintzen, baina harrigarria denik ezin ukatu. G20aren presidentza Hegoafrikarrak galde eginda osatu dute txostena eta 2000 eta 2024 urte artean aberastasunaren banaketaren garapena aztertu dute. Azken 24 urtetan 1% aberatsorren aberastasuna $1,3 milioi hasi zen. 150 txinroenaren kasuan 585koa izan da hazkundea. Gutxiengoak pilatzen jarraitzen du, gehiengoak malabareak egiten ditu hilabeteari amaiera ematerako orduan. Desparekotasun globalari buruzko aditu independenteen batzorde bereziak ikerketaren ondorio gisa desparekotasunaren nazioarteko panel bat osatzea proposatu du politika publikoak norabidetu asmoz. Ondorioen artean segurtasun ekonomiko eza eta bizi baldintza materialen prekarizazioa zohartarazi du. Horrek egunkortasun ekonomiko eta politikoan eragin dezaken kaldea gehitu dute. Egun nazioartean bizi den klimak pobrezia handitzeko klima perfektua sortu dutela diote adituek. Txostenaren arabera herrialdeek 83%, munduko biztanleriaren 80% biltzen dutenak, desberdintasun handia zehaztuen duen munduko bankuaren definizioan kabitzen dira. Herrialde horiek 7 aldiz aukera gehiago dituzte atzerakada demokratikoak bizitzeko. Egoera iraultzeko proposamenak ere bildu ditu txostenak. Nazioartean arau ekonomiko eta komertzialak aldatzea. Nazioen kasuan lan eta enpleguaren babesa sustatzea, zerbitzu publikoetan inbertitzea eta neurri fiskal progresiboak ezartzea besteak beste. Horrez gain nazioarteko kooperazioa bultzatzeko ereduak sustatzea proposatu dute. Eta ipatuko dugu baita Jose Antonio Jainaga Sidenorreko burua Espainiar estatuko 100 lagun aberatsenen Forbes zerrendan sartu dela, Israelekin negozioak egiteagatik inputatua dagolarik. Berak, 450 milioi euroko ondare dauka, baina berarekin batera, Hego Euskal Herriko beste 6 lagun daude. Guztietatik dirudunena, Daniel Mate Donostiarra da, 2500 milioi euroko ondarearekin, Espainiar estatuko 13. aberatsena, Suitzan bizi dagun eta Glencore Altzairu enpresako 3. akzioduna da. Altzairua aberastasun iturri da baita ere Jose Maria Aristrainentzat 1400 milioi euroko ondarea duenek eta parte hartze esanguratsua ArcelorMittal zein Tubacex enpresetan. Jose Ignacio Komeknek berriz 1100 milioi euroko ondarea du, mundu mailan Coca-Cola botilaratzen duen enpresetako baten jabea da, baina baita kune upategietako jabeetako bat ere bada. Eta Euskal Herria jatorri duen emakumerik aberatsena Ibarrako Harriluzeko 3. markesa da. Carmen Ibarrak 700 milioi euroko ondarea du, eta bere familiarekin batera Otxena enpresako jabea da, eta bertetik besteak beste Bozento komunikazio taldean parte hartzen du, edota olio kontuetan ibiltzen da. Zerrendako azken euskaldunak Jose Luis Arregi eta bere sendia dira. Bera egin dute, 210 milioi euro galdu ostean, Retos Operatibos 21 informatika enpresaren herena dauka honek. Eta esan beharra dugu, txamponaren beste aldea langabeziare badela. 1219 langabe gehiago, bai daude Hego Euskal Herrian. Garai kaskarra izaten da urria, bereziki Nafarroan, 579 langabe gehiago dauzkagu herrialdean. Espainiako lan ministeritzak urriko lan enplegu datuak eman ditu. Marka txarra egin du Hego Euskal Herriak 1219 langabe gehiago ditugu Nafarroan, 579 gehiago Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 640. Nafarroan jodu kolpelatzen 2% hazi baita bertan kopurua, zifra altua da hilabete bakarrean izateko. Egun langabezian dauden Nafarren artean 11.000 gizonezkoak dira eta 17.939
9 emakumezkoak. 25 urtetik berakoen kasuan 2.928 dira totalean orekatuta dago, 1.521 gizonak eta 1.407 emakumeak direlarik. Gainontzeko adintartei erreparatuz gero ordea, arrakala agerikoa da, 26.000 eta 31 langabetik 16.552 emakumeak dira. Gizonezkoak ordea 9.400 eta 69. Sektorei dagokienez, 3.614 langabe nekazala arlokoak dira, 1.181 eraikuntzakoak, 19.858 zerbitzuetakoak eta 3.205 aurretiazko enplegurik gabekoak dira. Guztira, Hego Euskal Herrian 136.678 pertsona daude langabezia egoeran, urte arteko datuak begiratuz gero, beranzko joera eutsiko diogu. 2024ko urriko datuak aintzat hartuta, Euskal Autonomia Erkidegoan 888 pertsona gehiago gutxiago daude langabezian, Nafarroan 3,75 jaitsi da 1.129 pertsona. Ondorioz, 2024ko urriaren 31arekin alderatuta, 2.017 pertsona gehiago daude lanean Hego Euskal Herrian. Gizarte segurantzan jasotako kotizatuen kopuruak ere gora egin du. 1.348.822 pertsona dira guztira Hego Euskal Herrian inskribatuta daudenak. Ohiko hazkundea da ikasturte hasierarekin bat egin duena. Eta badugu ere, azken kontu ekonomiko bat aipatzeko tarte, izan ere Volkswagen Nafarroak 2026erako aurreikusten duen ertearen aurrean lab sindikatuak lanaldiaren murrizketak proposatu ditu. Sindikatuaren ustetan, enpresak etengabe aplikatu ditu erteak langile askori eta honek 5.700 euroko galera ekarri diote bakoitzari. Aldi berean, multinazionalak irabaziak handitzen jarraitzen duela ere ohartarazi dute. Labek azaldu du Volkswagen Nafarroa ez dela ertea malgutasun neurri gisa bakarrik erabiltzen, baizik eta etekin ekonomikoak lortzeko tresna bihurtu duela. Horren aurrean, lanaldian murrizketa proposatzen dute, astean 37,5 orduetatik 30 orduetara bitartekoa lantegiaren etorkizuneko elektrifikazioari eta modelo berri batzuen fabrikazioa aintzat hartuta. Sindikatua ez dago ertearen aplikazioarekin ados eta argudiatzen du lanaldi murrizketa horrek langileen egunkortasuna bermatuko lukeela, 2026 arte iraun dezakela eta horrela lanpostuak defendatzeko aukera bat emango lukeela. Labek salatu du Volkswagen Nafarroak 2018tik etengabe aplikatu dituela erteak eta horrek langileen soldatetan galera handiak eragin dituela, enpresak aldiz 452 milioi euroko irabaziak lortu dituelarik. Gainera Labek salatu du ere Volkswagen Nafarroak ez duela betetzen erteari buruzko konpentsazioari dagokionez eman duen bertsio ofiziala eta hainbat langilek lan osagarriak galdu dituztela. Informazioaren aria. Eta goizeko 8:28 direla azken orduko albistea daukagu nazioartetikan, izan ere Zohran Mamdani da New Yorkeko alkate berria, Ameriketako Estatu Batuetako hiririk handienak ezkerrerantz egin du nabarmen, bere burua publikoki sozialistatzat baitauka 34 urte dituen Ugandan jaio eta indiar jatorria zein musulmana duen Mamdanik. Egoibelategi, egunon. Egunon, Pegi, egunon entzule guztiak, Trumpek Estatu Batuetan garaien egin bezala, baina lerro ideologikoaren beste muturrean, New Yorkarrek establishmentaren aurkako hautagaiaren alde egin dute. Botoen uneko 81 zenbatuta, Zohran Mamdani hautagai demokratak, botoen uneko 50,4 lortu ditu, Andrew Cuomo, gobernadore hoi eta hautagai independenteak, euneko 41,6 eta Curtis Sliwa errepublikanoa, botoen uneko 7,1 gelditu da. The future is in our hands. My friends, we have toppled a political dynasty. Aldaketaren alkatea izan nahi duela argi utziz, etorkizuna euren esku dagoela esan du Mamdanik eta dinastia politiko bat eraitsi dutela New Yorken aurretik izan diren alkate demokrata eta republikanoei erreferentze ginez. Eta etxe zuritik begira izango zen Donald Trumpi, mezu ere bota dio. So Donald Trump, since I know you're watching, I have 4 words for you. Turn the volume up.
Haren garaipenak herritarrengan piztu duen ilusioa adi entzuteko esan dio New Yorkeko alkate berria KEB-ko presidenteari. Sekulako ilusioa piztu baitu Mamdanik bere kanpaina sustatu dutenen artean. Baina batez ere, baikortasuna piztu du Mamdaniren garaipenak ehunka milaka New Yorktarren artean, bereziki klase popularrenen artean. Hauteskundeak deituak ere batzeuden deituak bestelako herri askotan eta kasu batzuetan estatu hauteskundeak ere zehazki demokratentzako goiz gozoa izango da, heltzear dagoena gaur, hain zuzen, Ameriketako hedabide gehienek garaietzat jotzen bai dute New Jersey eta Virginian. Eta estatu batuetatik Palestinara egin beharra dugu salto, izan ere Israelek behin eta behin urratu duen sueten akordioa indarrean sartu eta hilabetera, desplazaturiko gazatarren 7% bakarrik itzuli ahal izan da bere etxera edo kasu askotan euren etxeak zeuden hondakinetara. Eraikinon hondakinen artean bizi dira gazatar gehienak, ala kasurik onenean, behin-behineko kanpaleku improvisatuetan. Palestinako gai humanitarioak koordinatzeko Nazio Batuen bulegoaren azerlan batek agerian utzi duenez, 2023ko urriaren 7tik desplazatuak izan diren palestinarren 7 soilik itzuli ahal izan da bere jatorrezko etxe bizitzara baldintza egokietan eta zerbitzu bermatuekin. Auzo osoak desagertu egin dira eta suntsipena bereziki akitua izan da Gaza hirian, Jabalian, Jan Yunis eta Rafaren inguruetan. Bestalde, beste palestinar askok ezin dute euren etxetara itzuli, hauek Israelgo armadak oraindik bere kontrolpean dituen eremuetan daudelako. Marra horia delakoa zeharkatu dutenen kontra egin du tiro behin baino gehiagotan armada sionistak. Honek zerrendaren erdia okupatzen jarraitzen du. Palestinarren aurkako eraso zigorgabek gainera ez dutetenik, atzo esaterako Israelgo armadak palestinar bat hil zuen drone eraso batean Gaza hiritik gertu. 240 dira palestinar hildakoak sueten indarrean sartu zenetik. Bada sateliten bidez Nazio Batuen erakundeak egiaztatu du etxe bizitzen 81 kaltetuta edo suntsituta daudela eta beste iturri batzuek 82 igotzen dute hori. Gazatar gehienek bi aukera dituzte gaur egun. Erdi eroritako erekinen artean bizi, edota lurraldean zehar ugaritu diren kanpaleku improvisatuetan gelditzea bereziki kostaletik gertu dauden tokietan. Soilik 75.000 dira Nazio Batuen erakundeko azpiegituretan babes hartuta daudenak, baldintza gogorretan beti ere. Testuinguru honetan, 3. urtez jarraian, negu gogorra jasango dutela aurreikusten da. Begirada guztiak Gazan daudela probestuz ere nabarmen azkartzen ari da Cisjordaniako okupazioa eta nenbestez bertako desplazatuen kopuru ere. UNRWAren arabera Cisjordanian desplazatutako 4 familietatik batek oraindik ezin du etxera bueltatu eta kontuan izan behar da Cisjordanian ohikoa dela palestinarren etxeak eraistea, hauek kaleratu eta berehala. Astearte honetan zehazki, Israelgo soldaduek beste 2 segada gauzatu zituzten Nablusetik gertu kolono ultrasionistek olibak biltzen zituzten palestinar nekazarien aurkako eraso berriak burutzen zituzten bitartean. Eta horiek ala, nabarmentzekoa baita Ameriketako Estatu Batuek proiektua bidali diela Nazio Batuen erakundeko segurtasun kontseiluko hainbat kideri Gazan nazioarteko segurtasun operatibo bat ezartzeko gutxienez 2 urteko iraupenarekin. Axiosatari digitalaren arabera aurreikusitako planak aginte maila handi emango lieke Estatu Batuei eta oraindik zehaztu gabeko beste estatu batzuei gutxienez 2027 arte operatiboa luzatzeko aukerarekin. Argi gelditzen dena da palestinar alderdi tradizionalak agintetik kanpo utziko lituzketela eta ez dago argi zein punturainoko gaitasuna izango duten segurtasun planaren diseinuan parte hartzeko. Aipatu iturriak gaineratzen duenez helburu nagusia litzateke 2026ko urtarrilerako nazioarteko lehen tropak heltzea Gazara eta nazioarteko segurtasun indarra Gazako bake batzordearekin koordinatuta egotea Estatu Batuetako gobernuak berretsi duenez. İçeriğine göre asker gönderip göndermemeye karar. Hakan Fidan, Turkiako atzerri ministroak aurreratu duenez, hainbat herrialdek dagoeneko agertu dute interesa nazioarteko misio horretan parte hartzeko, baina honen eskumen eta mugak zehaztea falta da Israelen exigentziak bete behar dira eta. Axiosatariak dionez, Egiptok, Indonesiak, Turkiak eta Azerbaijanek tropak bidaltzeko prestutasuna agertu dute, baina Israel azkar atera da iradokitzera ez dituela Turkiaren tropak bertan onartuko Israelekin batera, armada boteretsuena duen herrialde eskualde horretan eta Hamasen aliatu tradizionala. Obviously, as you put together this force, it'll have to be people that Israel's comfortable or countries that Israel's comfortable with as well.
Urriaren amaieran jada ohartarazi zuen Marco Rubio estatu batuetako estatu idazkariak Israel eroso sentitu behar dela nazioarteko operatibo hori osatzen duten herrialdeekin eta soilik bere oniritzia duten estatuetako armadak baimenduko dituela Gazan. Eta Espainiar Estatuko Fiskal Nagusiaren aurkako epaiketaren bigarren auzi saioan Miguel Ángel Rodríguez Díaz Ayuso Madrilgo presidentaren kabinete buruak onartu du berak zabaldu zuela Alberto González Amador Isabel Díaz Ayusoren bikoteari fiskaltzak akordio eskaini ziola zioen bulua. González Amadorrek bere burua biktima bezala aurkeztu du erbeste edota suizioaren aukerak soilik utzi dizkiotela esanez. Hain zuzen, epaiketako bigarren egunean, bi lekuko nagusi zeuden deituak deklaratzera, eta hain zuzen ere, Isabel Díaz Ayusoren kabineteko buruak eta Alberto González Amador alde akusatzailea eta Madrilgo presidentearen bikotekidea, honek deklarazioak bitzekin laburbildu daiteke, arropuzkeria eta biktimismoa, Rodríguezen kasuan ark baieztatutakoa gogora ekarri du lehenik eta behin, Álvaro García Ortiz, fiskal nagusiaren defentsak. La Fiscalía ofrece por email un acuerdo al señor González. Antes de que pueda responder, la misma Fiscalía dice que ha recibido órdenes de arriba para que no haya acuerdo y entonces vaya a juicio. PPko kideak zabaldu zuenaren arabera helburu politikoak zituen ikerketa fiskal baten ostean Alberto González Amadorrek bere egoera erregularizatzeko akordia eskaini zion fiskaltzari Isabel Díaz Ayusoren izen ona eta etorkizun politikoa babesteko. Berez alderantziz gertatu zen Ogasuneko ikuskatzaileek Díaz Ayusoren bikotekideak 350.000 euroko iruzorra egin eta delituagatiko prozesu ere zabaldu ziotela jakin ostean soilik eskaini zuen akordioa González Amadorrek. Zehazki berak fiskaltzari bidalitako eta ostera filtratutako mezu elektroniko hori da auzien oinarria. Pero usted aquí dice, la misma Fiscalía dice que ha recibido órdenes de arriba. ¿Esto lo ha sacado usted de algún sitio? No, no tengo ninguna fuente. Es un mensaje sin apoyo en una fuente. Es que yo soy periodista o trabajo en política. Rodríguezek berriro ere onartu du ez zuela iturri bakar bat ere frogatzeko fiskaltzari egozten ziona, are gehiago iturririk beharrez duela dio, kazetaria eta politikaria delako. A raíz de la revelación, de la filtración del fiscal general del Estado, me han destrozado la vida. Entonces, llevo gastado en esto. Perdón. Es que no sé, es que lo que puede pasar es, o me voy de España o me suicido. Hain zuzen, biktimismoa muturreraino eramanez, González Amadorrek esan du, ikerketa hau publiko egiteak bizitza suntsitu diola, dirutza gastatzen ari baita, eta bi aukera baino ez dizkiotela utzi, atzerrira alde egitea, ala buruaz beste egitea. No le recomiendo ninguna de las cosas y en todo caso que hable con su abogado, que será el que mejor le pueda asistir en esa duda. Ez diola ez bata ez besteago emendatzen esan du epaimai buruak, baina dozen kasutan aukera horietaz hobelukela bere abokatuarekin hitz egitea. Kirol aria, naiz irratian. Eta kirol kontuak aipatu beharra ditugu ere, Behobia Donostia herri lasterketak urteurren biribila beteko du ondorengo igandean, 60. urteurrena izango da, eta inoiz baino emakumezko gehiago izango dira aurrekoan. Aurtengoan, 27.991 korrikalarik eman dute izena aurtengo ekitaldian parte hartzeko, eta hautako 9.464 emakumeak dira, hau da, 130 gaindituta. Oinatzaizpuru, egunon? Egun honen zule guztia bai, aurtengo kamiseta elastikoa da horren erakusle, morea da nagusi eta 50 egin dezagun posible leloa du idatzita, lelorrek fortunak 2018an abian jarritako 50, 25 egitasmoari egiten dio referentzia. Posible da, datorren urtean 2026an 140ra iristea eta 2030 baino lehen ere, parekidetasun horretara iristea. Guk amaitutzat ematen dugu orengo proiektua, baina 25 kendu eta 50-50ekin jarraituko dugu.
Haren helburua zen aurtengorako gutxienez korrikalaren erdiak emakumezkoak izateak. Ez dute helburua bete, baina hala ere Fortunako elkarteko ordezkaria diote pozik daudela inoiz baino emakumezko gehiago hartuko dutelako parte. Fortunak amaitu zuten mandu beraz egitasmo hori, baina elkarteetako ordezkariak esan dute 2030erako bideo horretan jarriko dutela indarrak emakumezkoak izatea parte hartzaileen erdia alegia. Bueno, gaurkoan bestalde atletik zalentzat egun berezia Champions Leagueko beste partida bat izango dutelako eta gurean 9:00 hasiko den partida hori 9:00 gutxiagotan zuzenean entzuteko aukera izango duzuelako. Newcastleen kontrako partidu hori. Bajo kopura handia du Atletikek, Nico Williams, Oian Sanzet eta Juri Bertxitxe gehitu zaizkia azken orduetan ez daude Ernesto Valverde egindako deialdia. Y realmente lo que suelo hacer es siempre darle todavía una vuelta más de tuerca a lo que hacemos. O sea, en vez de ir hacia atrás, ir más hacia adelante. En lo que hacemos, porque al final si estamos aquí es porque el equipo ha estado a un nivel altísimo el año pasado y hemos traído aquí, mañana va a venir aquí un montón de gente. Azken unean ezagututako 3 baja hoiez gain, Marouane Sanadi, Iñaki Williams, Beñat Prados eta Unai Egilu zigortuta dagoen Gerai Alvarez eta txapelketa honetarako izena eman ez duen Urko Izeta ere baja dira. Atletikek eutsi egin behar dio beraz partidan, baina lagunduen taldea izango du aurkari. 30 urte joan arren, Atletikeko jarraitzaile askok atzo izan balitz bezala gogoratuko dute Newcastleen kontra jokaturiko kanporaketa. 94. urtean UEFako final 16-enetako lehia ark betirako seniatu zituen bi klubak. Joaneko partidan 3-2 nagusitu zen Newcastle, baina itzulerakoan 1-0 Atletikek irabazi eta zigandaren gol bati esker artean, Ingalaterrako ligako lideratzen Newcastle eta urrengo fasera igarota Balentria handia lortu zuten zurigorriek. Sailkapena ospatzeko zelaira jauzi egin zuten hainbat jarraitzaile, baina jaia etzen horretan geratu. Beste Newcastleko zalea zuten armailera hurbildu ziren eta elkarri emandako babesa eta animoak etengabeak izan. Une honetan txean, abiatu zen bi kluben arteko elkartasuna gaur-gaurkoz oraindik bizirik dirauena. Egun berezia beraz gaur Atletik zalentzat. Eta Superramara bera-berak ez du arazorik izan Bart ligako partiduan Lanzarote irabazteko. 29-29 irabazi du etxean Frantziako Dijonen kontrako partida larun batean eta La Ligako partiduan jokatu zuen atzo, aurreraturiko partidua. Kontzentraturik hasiera-hasieratik garaipen etxean geratu da beraz, 2 puntu gehiago lortuta ligako lehen postuan dago bera-bera. Imanol Alvarezen taldekoek Lanzarote irabazteko ez dute arazorik izan eta beraz larun batean Dijonen kontrako Euroligako partidua Gaskan Donostia jokatuko dute arratsaldeko 6-etatik agurrera. Eta azkenik esan ez, 7 alpinista hil direla Himalaian elur jauzi baten ondorio zenbat pertsona erreskatatu behar izan dituzte alaber, erreskate taldekoek elurretan harrapatuta geratu diren 5 mendizale atera dira bizirik, helikopteran Katmandura eraman dituzte bizirik eta egonkor. Erreskataturiko mendizale batzuk frantsesa dira, beste batzuk nepaldarrak guztiak harrapaturik geratu ziren, Nayunri mendia eskalatzen ari zirenean, 5.630 metroko garaierako mendia. Hildako gorpei dagokionez, 5 elurrazpian geratu dira, eta 5 azalean badirudi hildakoen artean, Italia, Nepal, Kanada, Alemania eta Frantziako herritartasuna dutenak daudela peie. Ba, guzti hauekin galditzen gara. Eskerrik asko Iñat. Bai, gero arte. Azaroaren 6tik 16ra, Ariak, erresistentzia istorioen zinemaldia, dokumental emanaldiak, solasaldiak, musika eta askoz gehiago. Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Informazio gehiago, ariak.hernani.eus. Hernaniko udala. Badira galdu behar ez ditugun gauzak, gure lurra, gure ohiturak, gure kultura. Euskal Okela, adierazpen geografiko babestua duen gure baserrietako haragia. Produktu horiek kontsumituta, ingurunea zaintzen laguntzen duzu. Euskal Okelaren aldeko apostua, adierazpen geografiko babestuaren zigilua duen haragia. FEADERrek finantzatzen du. Europak landa eremuetan inbertitzen du.
Nola jakina norzaren ingurune aldakor batean etengabe aldatzen dena bazara. Horra Arkaitzkanok eta Ximun Futxek nor naizen baneki antzezlanaren bitartez luzatzen diguten galdera. Arriaga Antzokiak bere eszenatokian hartuko du arte drama eta Axut konpainiek ekoitzitako lan hau. Antzoki baten indusketa arkeologiko bat kontatzen duena. Hori eta beste 11 kontu. Nor naizen baneki, azaroaren 5 eta 6 Arriaga Antzokian. Sarrerak salgai, Antzokiko lehiatilan eta webgunean. Burdindegi honek euneko pinu zerrautxezko peleta dauka, eta aholkularitzarik onena pelete estufetan eta premia bakoitzera egokitutako zu egurrean. Algain Hondarribia eta Algain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdinegia, tresnak, laneko arpa, eraikuntza materialak, pintura... Bai, algainen! Pello Bilbao, Euskal Garaipena nahi dugu, Pello Bilbaoren gurpilan Zimmerman, Pello! Zero bat lauro geita iru, bigarren tokian Tolosaldea dator, Tolosaldea. Hortzeko Mikel Oiartzabal jauztiko, Ispilegin, ate aurrean da, eta irugarreko Atletikena. Gaizto doa ezer paretaren ondora, eta tanto, emeretzina jaun Andreok. Ikustea baino gehiago, bizi gurekin Euskal Kirolaren hitzordu nagusiak. Asteazken honetan 9:00 aurrera Newcastle Athletic, zurigorriak txapeldunen ligan. Naiz irratia. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 laurden gutxi gainditu ditugu, eta honek esan nahi du, naiz irratira eta informazioaren aria saiora analisi mailaren tenore aldu dela. Eta goiz honetan, gurekin dauzkagu Ainhoa Etxaide eta Joseba Permatx, egunon? Egunon. Bueno, kontu ekonomikoak, kontu politikoak, eta biak nastuko ditu goiz honetan besteak beste, zer modu zaudete? Ondo, gaur bentsat lortu dut iristea, ez dela gutxi. Ez da makala, Ainhoa, zuk ere lortu duzu heltzea. Bai, gaur estudiotik, asko zer erosoago. Aipatu beharra dugu, besteak beste Landarek taldeak ekoarantzadi bultzatu duela, izaera ekologikoko ekoizpen eta heziketa proiektua izango dena. Artikulu ekologikoen kontsumitzaile elkarte bat izatetik Landarek ekoizpen eta prestakuntza esparrura egingo du jauzi hornidurak falta da behartutako ekoarantzadi proiektuarekin 1,5 hektareako lursailan ekoizten hasiko dira, baina xede nagusietako bat hezkuntza izango da. Hortu eskola jarriko dute martxan alboan den etxezuri eraikinean. Gaurko honetan proiektu honi buruz gehiago jakiteko gurekin da, Landare elkarteko ordezkari den Goiatz Goñi, egunon? Egunon. Landarek ekoizpenean beste pauso bat emango du. Nolako arazo do behar izanak ikusten dituzue, egun, lehenbiziko sektorean? Bueno, lehenbiziko sektorea nahiko gaizki dago, ekologikoan gehien bat, eta guk beharrak dauzkagun behar horiek, bueno, nolabait aber lortu aldegun, nonbaitetik ere guk sortu, guk erakutsi, formakuntzak egin, bueno, proiektu berri bat, oso pozik, oso konten gaude. Hain zuzen, proiektu horren atzean ere badaude elkarteak duen 3.500 bazkideak, nola jaso dute ekoarantzadi proiektuaren sorrera? Bueno, nik uste denak oraindikan gaudela hor, ilusio askorekin, ez? Gogoekin, bueno, urrunerako begirada berri bat, eta nik uste oso konten gaudela denak, baina, bueno, badakizu leku guztietan bezala, beti egongo da norbait ez dagona konten, baina ez, orokorrean nik uste oso konten gaudela denak, eta beharra ere ikusten da, ez? Beste ekoizlekin batera, bueno, beraiekin batera sortzea
pues beste eremu zati txiki bat, ez? Gauzak eukitzeko gabe gelditzen ari gara, ekologikoan gabe gelditzen ari gara, ez daude gauzak oso errez. Zer dago, lur falta edo laborari falta edo... Laborari falta erabat, laborari falta asko. Ekoizle asko jubilatzen joan dira, ez dago, belaunaldi berriak ez daude errelebo bat egiteko, eta gauzak ez daude ere hasteko, eta, lortzen dugun beste modu batean ere ekoizten hastea, eta buruak ere aldatzen ditugun ondo jaten hasteko, ez? Ondo jaten, esan nahi dute ekologikoari garrantzi gehiago eman. Lurra zainduz eta gu zainduz eta denak hor batera gauzak ondo egiten ditugun. Baina beharra dago. Bai. Eta errelebo falta horretan, zeintzuk baten batek nahiko balu pauso eman edo baten bat ere atzean gelditzearen arrazoia zein izaten da, zeintzuk dira oztopoiek? Denetik dago, gehienak izaten dira jubilatzen dela eta ez daukala, inorrek jarraitzen dunik bere lana. Gaur egungo seme alabak agian ez dute baratzen egonak, gero ere baratzak badu bere lana, eta balore bat eman behar zaio ere horreko izten danari, prezio bat jarri behar zaio, askotan zaigu gustatzen letxugak, ze garesti dauden, baina letxugak badauka bere lana, badauka bere denbora, eta, gastatzen dugu dirua beste gauz batzutan, kontzientziaki, ez degula ondo jan beharrean, ez? Garrantzi gehiago ematen diogu gaur egungo soziedade honetan beste gauz batzuei. Eta orduan gobernuak eta udalak eta denak hitz egiten dugu pila bat, ez? Ekologikoa modan dago, ekologikoa, baina hor egon behar da. Baratzen egon behar da, batean eurite bat etortzen zaizu, denak porrot egiten dizu, berriz hasi hartzea, eta gauza asko daude horren atzetik, baina gehien bat, ez dago errestasuna, zenek erosiko du lursai bat, horra hasi landatzen, saltzen aztentzaneako ja 6 hilabete pasadia, burokraziak egin behar dituzu, gauza asko daude atzetik. Nik uste hemen eskua sartu beharko lukera ere gobernuak eta lagundu horretan, ez? Horretan ere, esango dugu, ezakite dagoeneko ekoarantzadi proiektuaren baitan hasiak zarete lurrak lantzen jarri dituzu akaso neguko barazkirik? Gutxi batzuk bai, berandu, baina gutxi batzuk bai. Egia da orain lurrari bizia badauka ez, baina jaten ematen ari zaiot, orain hasi dira ardi simorra eta ongarri berdeak erabiltzen, baina badago zati bat ja non jarri dituzte neguko barazkiak, nik kristen ilusia daukat. Hor ikusten dira landaretxoak. Eta okerrez banago, lursail hau ere Arga ibaiaren inguruan kokatu dago, pentsatzen dut honek ere abantaila handia emango diola lursail honi, ezta? Beti esan izan da horko lurrak oso ongarri, oso emankor eta ongarri asko daudela, ez? Errekak usten dituen sedimentu guztiak eta mineral eta gauza guztiak hor gelditzen diala, ez? Hor ere aipatu duzu, ekologikoan lan egitearen garrantzia eta ekologikoa bera ere aipatzen dela, baina jakin nahi dugu, zein teknika edo metodologia erabiltzen da nekazaritza guztiz ekologikoa izan dadin? Azken finean da natura zaindu, ez? Errespetatu eta kimiko sintetikoak ez erabiliz, kimiko azkenean ere simorra kimikoa da. Gauz asko dauzkagu kimikoak eta jolastu aldezu landare, intsektu eta gauz desberdinekin, baina sintetikoak ez erabiltza, ez? Eta errespetua, garaian garaikoa, pixka bat hor lehenoko baserrietan egiten zana pixkat, ez? Pixkat denetik, errespetua, minik egin gabeko errespetua, eta oso ona izaten da hori. Jaten eman lurrari, ze lurrak ero betetzen du gure jana bere ongarrikin, ez?
Eta baita ere, jakine dugu, zertan oinarritzen den ekoarantzadi proiektuaren hezkuntza arloa, han bertan bada etxe bat, konponduko dena, eta horri ikastaroak eta halakoak eskainiko dituzu, ezta? Bai, formakuntzak egiteko asmoa dago, bueno, oraindik ez da obrak ez dira hasi, baina hor egongo da, lehenengo solairuan egongo da formakuntzak egiteko, bai formakuntza herritarrentzat, ikastolentzako, praktikak egiteko ere leku on bat izango da, leku ikastetxe desberdinetatik etorriko dianak. Gaur bertan, atzo hasi zian bi gazte praktikak egiten. Pues, sortzen ditugun ekoizleak, beharra daukagu horrena orduan, animatzen dian eta maitasunez hartzen duten ikaskuntza hori. Jakin nahi dugu, nolakoa izaten da irakaskuntza hori, badago programaren bat aurreikusia edo zuzenean lanean egitea da ikasteko modurik aprobosena? Egia esan orain ez dakit ziur. Bueno, nik uste martxan hasten danean egingo diala formakuntza desberdinak, bai azitegiak, bai nola landu, bai zer eman jaten lurrari, komposta, reziklajea, bueno, gauza asko daude horrez, permakultura, bueno, gauza desberdinak daude ikasialdianak hor. Egia esan hori gehiago utziko dio dela Oskarrek esatea. Bera egongo da hor, bera irakasle izan da, udaletxe desberdinetako proiektuak egin ditu, eta berari utziko diot hori. Zenik egia esan, badakit formakuntzak eta egingo ditugula, eta praktikak egitea joaztenean bai egongo diala hor baratzean handauden pertsonekin, eta, denetik egongo da. Eta denentzako egongo da, bai. Nik uste jende asko da hola gogoekinan ere parte hartzeko, eta ikasteko. Gustatzen da, nahi uste asko gustatzen zaiola jendeari lurrarekin lan egitea, ez? Baixetasun guzti hauekin gaditzen gera, Goiatz, Goñi, Landare Elkarteko kidea, mila eskargo izanetan gurean izategatik. Mila eskertzuei, eskerrik asko. 4 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 9 izan daitezen, eta gako garrantzitsu eta ezberdinak aipatu ditu akaso besteak beste, lurrak errespetua merezi duela bera ere, baina bereziki zentzurik ekonomikoenean ere gure behar nagusinetakoa jatea dena gauzatzeko, laborari falta aipatu digu Goñik, eta arazoak besteak beste erreleboa emateko, aipatu du datu esanguratsu bat, erreleboa eman, hasi lanean eta dagoeneko 6 hilabete pasa, eta noski, norbaitek ordaindu behar dituz 6 hilabeteko jornal guzti horiek, ez dakit, eta bereziki lurren prezio garestia ere, akaso gehitu genezake hasierako oztopo hauetan, Joseba, zuk nola ikusten dituzu, zentzu ekonomikotik erreleboaren baitako arazo hauek? Bueno, nik uste dut momentu honetan, nik esango nuke ja gauza sakoneko arazo badela eta urtea dara matzagula errealitate horrekin eta lehen sektoreko nekazaritza eta arrantzako sektore ezberdinetatik, sindikalgintzatik eta bertan dauden elkarte eta mugimendu ezberdinetatik, nik uste eta arazo honen berri, aspaldianik hartu gaituztela. Eta nik uste dut, benetan momentu honetan gai honekiko dagoena da, izugarrizko utzekeria politikoa, eta gainera utzekeri politiko hori ematen da oso egoera berezi batean, gaur egun berriro asko hitz egiten da autonomia eta burujabetza estrategikoaz, bereziki adibidez energiari buruz hitz egiterakoan, nolabait herrialde bakoitza bermatu behar duela, nolabaiteko autonomia eta burujabetza maila demagun energiari dagokionez. Kasu honetan, esan dezakegu, adibidez, Hego Euskal Herriaren kasuan, nolabait jaten ditugun edo konsumitzen ditugun elikagaien 80% baino gehiago Hego Euskal Herritik kanpo ekoizten dela. Beraz, horrek hausnarketa estrategiko bat eskatu beharko luke, elkarrizketan ikusian bezala, azpigiturak eta lurra bermatzeko, plangintza bat egiteko, formakuntzari garrantzia emateko, lehenengo sektoreko lanak prestigiatzeko, instituzioak eta
eta politikak hoien atzean daudela bermatzeko, eta egon daitezken arazoei behinbeineko diru laguntzak, babesak eta beharrezkoa diren egitura bermatzeko, eta nik uste dut hori ez dagola, eta ezinbestekoa da sektoreari begira, osasuna, beste osasuna ere dagolako jokoan, elkarrizketan aipatuan bezala, eta herri bezala ere, uste dute esaten nuen bezala, elikadura buru jabetzaren logikatik ere garatu beharreko, dudarik gabe garatu beharreko hildoa delako. Ainoa? Nik uste dut, asko, baserritik bizitzea beti izan bada zaila eta izan danek esan momentu honetan bizirautea hitz egiten da asko jota, ez? Eta gainera geroz eta oztopo eta zailtasun gehiagorekin, beraz, egia da eta txaletzekoa da horrelako proiektuak egotea, nun eta Nafarroan, bestela Kaparrosoko ganadu industria daukagulako, lurrazpiko urak kutsatzen ari dituen hori, eta beraz ikusten ditugu badeudela alternatibak, baina zoritxarrez eta Josebak esaten zuen lerro berdinean, momentu honetan dira guztiz salbuespenekoak edo asko jota ulertzen dira osagarriak direla, ez? Agroekologia, industriaren edo elikagai industriaren ondoan badagoen zerbait eta indartu behar dela, eta niri duritzen zait ez direla batera garriak, batera biziko dira, baina politikak egiterakoan edo eredu bat bultzatzen duzu edo bestea bultzatzen duzu, ez dagoelako industriaren aldeko politika hegemoniko eta gailentzen den horren ondoan agroekologiak dituen arazoak edo momentuetan dituen oztopoak gainditzerik, ez? Eta nik uste dut utzikeria badela, batetik, baina badela ere apustu politiko oso oker bat. Eta gustatuko litzaidake politikak aldatzea, bide baten emaitza esango bada, bide horretan bakoitzari dagokion arduraz egitea, ez? Nei oso interesgarria iduritzen zait kontsumitzaile izatetik ekoizle izatera pasako direla, beraz, zirkulu hori, ez gara edo kontsumitzaileak bakarrik edo ekoizleak bakarrik, baizik eta ikuspegi osoarekin aritu beharko ginateke, ez? Eta zentzu horretan badaukagu nere ustez, iruditegi berriak sortzeko gure erantzunkizuna. Adibidez, adierazgarria iduritu zaidalako letxugen hori, ez? Beti pentsatzen dugu zuzenean erostea edo merkatura jutea eta bezarretirri erostea garestiagoa dela, eta ez da egia momentu honetan, saltoki haunditan, askoz ere gauza okerragoa saltzen ari dizkigute, baina gainera halako garestitzea eman da, baserritarrak ez dutena egin, kasi pareko edo gutxiago kostatzen ari zaigula, eta ez, orduan, iduritzen zait, eraldaketa oso bat beharko dugula, politikak beharko ditugula, baina hori ere emateko kontsumitzaile bezala gure erantzunkizunak asumitu beharko ditugula, ez? Eta badago Etxaldek egin zuen proposamen oso bat, agroekologia arazo politiko bat da, baditugu tresnak. Zorionez herri honetan bide hori egiteko, ez? Baitugu ekimenak, baitugu proposamenak, baditugu ekintzaileak, kontsumitzaileak egonez gero, hasi beharko ginateke, iruditegi berri horretara jendea ekartzen eta gorputz bat ematen politikak aldatu alizateko. Haino, azkar aipatu duzunean kontsumitzaile izatetik ekoizle izatera pasatzerena, burua etorri zaiti hiri askotan jarri zituztela, udal hortuak edota partzela txikiak zozketa bidez, horre herritarrak ere parte hartu alizateko eta bere barazkiak ere sortzeko. Ez dakit, halako ekimen bat, nola, ezakit, ze zentzutan ikusten duzu, pixkat etorkizunerako bideragarritasun bezala erautogestionatu batean, ala kontu modernoago edo kapritxuago bat bezala? Nik Bilbon ezagutzen ditut, eta da, batzuentzat kapritxoa, beste batzuentzat, belaunaldi berriak beste kultura batean ezitzeko aukera, ez? Baina agroekologia beti izango da, nire ustez, eskala txikian ekoizten den zerbait, baina eskala handian antolatu, planifikatu eta egin behar den zerbait. Bestela dira oso irtenbide zehatzak, jende zehatz baterako, ez? Ez dituguna sekulan universalizateko eskubide bezala, baina ez dituguna hirietarako balio izango. Orduan,
guztiz funtsezkoa da eskala hori, baina falta zaigu eskala nazional hori, eta badaude proposamenak, badago ikerketa bat oso motzean. Ipar Euskal Herrian egin zutena, eta da, neurrian kontsumitzen badago Euskal Herrian gure kontsumo adina ekoizteko, Ipar Euskal Herrian ez, baina Nafarroko eta Arabako lurrak hartzen baditugu, bai, eta badaude baliabide ekonomikoak Bizkaian, eta badaude teknologia Bizkaian eta Gipuzkoan. Orduan, eskala horretan, arituz gero, badago alternatiba oso bat egitea, nun eskala txiki horiek logika bat eta ibilbide bat edukiko dute. Ondo badaritzazu hemen utziko dugu aipagai, baina nadia ongo era ikerketa horri, Ainhoa gero galdetuko dizut zein den, hurrengo batean berriro sakandu alizateko ikerketaren egileekin, goitzeko 9 eta 4 dira, eta azken ordukoei begira esan beharra dugu. Errusiak 80 drone jaurti dituela Ukrainaren aurka, Errusiako zentral termiko batera bideratuta. Zalba Badiola, egunon? Egunon Peie eta egunon entzuleok, Errusiako indarrek 80 dronekin erasotu dute Bartorietatik 61 Ukrainiako defentsak neutralizatu ditu eta 18 Ukrainiako aire armadak. Aldi berean Ukrainiako segurtasun nazionalerako kontseiluko desinformazioaren aurkako zentroko buruak Andrei Kovalenkok bere sare sozialetan jakinarazi du Ukrainiako indarrek beste eraso arrakastatsu bat egin dutela Errusiako atzeguardiaren aurka. Errusian lortutako helburuaren berri ematean Kovalenkok sare sozialetan idatzi du Oriol eskualdeko zentral termoelektrikoa oso gaizki gelditu dela urriaren 31an ere Ukrainiako itsas armadak jaurtitako Neptuno misilek Oriolko zentrala harrapatu zuten. Ukraina orain Errusiako zentral elektrikoak kolpatzen saiatzen ari da bere azpiegitura elektrikoen aurkako bombardaketa kanpaina Errusiarrari erantzuteko. Eta bestalde aipatu ere Ernai Gazte Antolakundea momentu honetan agerraldia egiten ari dela Bilbon, momentu honetaz hasi da, entzungo dugu? Moduen Gasteizko administrazioarekiko auzien lehenengo epaitegiak. Arrazoia eman digu, guk horrela frogatu dugulako, alde batetik ertzaintza jasotzen duen guzti hori ezelako gertatu. Bestetik, legean jasotako betekizunak errespetatu gabe ezarri zituztelako isunak, eta azkenik, argi eta garbi dio isunak ez direla proportziozkoak izan. Ondorioz, Gasteizko egitateak aztertzen dituen sentetzean isun guztioak baliogabetu ditu, hau da, aurkeztutako legiteetan jasotako eskaera guztia onartu du, eta aipatzekoa da, kasu honetan, eta azpimarragarria gainera, 3 magistratuek ebatzi dutela berdina, eta horrez gain, kasu honetan, dirua itzultzeko bete beharra esartzeaz gain, prozeduran sortutako kostak administrazioari ordaintzeko bete beharra esarri diola. Bilboko gertakariak sakon aztertzen dituen epaiari dagokionez, arrazoia eman digu ere, naiz eta guztiz ez duen konpartitzen guk ondorio estatutakoa. Adierazten du, esarritako isunak guztiz neurriz kanpokoak direla, eta beraz legeak aurreikusten duen isun minimoa esartzen du. Hau da, 2.500 euroko isunak minimora, legeak aurreikusten duen 601 euroko minimora jeisten ditu. Eta ondoren azalduko ditudan arrazoietan oinarritzen da. Baina sententzia hauek, gure ustez, bereziki interesgarriak direla argi daukagu kontuan izan da guztiz beharrezkoa den eztabaida juridiko bat ematea lortu delako. Zentzu horretan, herritarron adierazpen askatasunerako eta manifestaziorako... Maile Bilbao 3 abokatuak bulegoko abokatua da entzuten ari garena, bertan da Amaiur Rekurrola ere, Ernaiko bozera mailea balorazioa ari dira egiten duela urtebete baino gehiago hasitako Eusko Jaurlaritzaren kontako prozesu judizialaren lehenengo salako epaiketa egin eta epaileak ebatzi duen sententziaren inguruan gogoratuko dugu 2008ko maiatzean 123 kidek jasotako isunen gaineko elegiteak sartu zituztela, bere garaian Galder Balbrado eta Aitor Zelaiaren espetxeratzea salatzeagatik, antolakundeak berak egin zituen protesten ondorioz, eta segurtasun sailaren desproportzionaltasuna eta arbitrarietatea ari dira salatzen momentu honetan, ez dakit berriro ere, berreskuratzerik dugun. Oso mugatuak direla guztiok jakin badakigu. Eta
epaiketa honetan eta sententzia honetan, babes Bueno, aipatuko dugu Maili Bilbaok esan duela, Gasteizko isunen kasuan dirua itzuliko dela edota kostak administrazioak ordaindu beharko dituela, Bilboko kasuan berriz proportzioz kanpokoak jo dituzte epailek jarritako isun horiek, hori bai gutxieneko 601 eurotara murriztu dute, Bilbon isunduak izan ziren gazte guzti horiek, eta azkar, zuzenekoari berriro heltzeko ere egunaren ondik norakoak ere aipatu behar ditugu Jon Tellería, egunon. Geixo egunon daizola guztioi, efemeride bat abia puntuan izan ere gaurko egunez 1993an bozkatu zen autonomia estatutu proposamenari buruzko erreferenduma, eta honen aitzakian gure eskuk deitu duen agerraldia Getxon bi arrazoiengatik, batetik Jose Antonio Agirre lehenbizi Getxoko alkate eta gerora lehendakari izango zenak prozesu horretan izan zuen garrantzia azpimarratu dute erabakitzeko eskubidearen aldeko ekimenetik, eta gogora ekarri dute ere gaurko egunez izan zela gure eskuk sustatuta Euskal Herriari buruzko estatusaren inguruko herri galdeketa Getxon bertan. Beraz, gaur agerraldi hori egingo dute burujabetzaren norabideen jauzi bat egin beharra nabarmentzeko. Beste agerraldi bat ere goiz honetarako, erorien monumentua Iruñean eraistearen aldekoen agerraldia 11etan espero dugu, larunbat honetarako mobilizazioa deitu dute eta horren inguruko azalpenak emango dituzte. Eta arratsalderako hitzordua Bask Segurtasun Foroa deiturikoa bilduko delako gaur, eta bertan Juan Maria Burto Bilduko alkatea eta Bingen Zupiria Segurtasun sailburua izango dira. Azken egunetan berriro ere aktualitatearen lehen lerroan jarri dute hainbat politikariren adierazpenek segurtasunaren auzia, eta pentsatzekoa da gaur ere Aburto eta Zupiria bertan izan da zer esana emango duena. Ekonomia kontuetan Nafarroan lanbide heziketan 3. eta azken greba eguna izango dute gaur, eta parlamentuetan bai Nafarroakoan eta Gasteizkoan hitzordu dezente gaurko egunez ere. Nafarroakoaren kasuan Belateko tunelen lanen inguruko ikerketa batzordearen saio berria izango da, eta bestetik Begoña Alfaro kontseilariak etxebizitzaren inguruko azterlana aurkeztuko du. Eta Gasteizko legebiltzarrean berriz aurrekontu proiektuaren aurkezpenarekin jarraitzen dute sailburuek, gaur besteak beste etxebizitza, osasuna, ongizateari dagozkion eremuak edo aurrekontuak azalduko dituzte. Donostian turismoaren auziaz galdetuko dio EH Bilduk Jon Insausti alkate berriari, azken egunotan ikamika izan da gaiarekin, jeltzaleek independentistei egotzi bai diete eurak alkatetzan zirenean turistifikazioa geratzeko ezer eginez izana. Eta kirolata nazioartea lotuta, Iruñan munduko trampolin txapelketa lehiatzen ari da, tartean Israelek ere parte hartuko du, eta BZD ekimena konzentrazioa ditu du iluntzerako. Arratsale honetan gainera Euskal Selekzion ofizialtasunerako agendaren lan batzarra izango da, 5:00 da hitzordua, Kirol Federazioetako 58 ordezkari izango dira lan bilera horretan, eta tartean Imanol Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria ere izango da. Hala ere kiroletan gaur hitzordu nagusia txapeldunen ligan dugu, 9:00 Newcastleen aurka jokatuko duelako Atletikek, eta aurreratuko dizuegu noski naiz irratian zuzenean jarraitu ahalko duzuela partida horren kontakizuna. Eta amaitzeko bi kazetaritza sari ere bai, Euskal Autonomia Erkidegokoa lehena, Euskal Kazetarien Elkartea deiturikoak antolatutakoa 7 da sari emate horren gala, eta bestetik Euskarazko kazetaritzaren erreferentzia nagusia Ricardo Arregi kazetaritza sariak finalisten izenak gaur bertan iragarriko dituela. Adia gogera, eskerrik asko Jon. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada zerbait? Hainbat ibilgailuren arteko istripua izan da Erandion Erletxeseko norantzan duela ordu bete pasatxo, jakin ezazu entzule autopilaketak luzatu direla eta A8 errepideari ere eragiten diotela. Eguraldiari daukenez esango dugu Euskal Herria gaurko honetan lainotsu dagoela, hego haizeak gogor jotzen du, 22 eta 14 gradu artean hiriburuetako temperaturak. Informazioaren aria. Badator Hernani komik. Hernaniko zer? Victor Hugoren drama historiko ospetsua? Iraultza erromantikoaren leherketa markatu baitzuen. Honako honek erromantikotik bazeukan bai, baina dramatik gutxi. Izen bereko Giuseppe Verdiren konposizio arrakastatsua bestela? Venezian estreinatua, historiako lehendabiziko opera grabatua izan dun. Otz. Ze hostia ospatuko da orduan azaroaren 21 eta 22an Hernaniko atsegindegi plazan. Jakin nahi, tira.
Hernani Komik, 4. edizioa aurten. Aurkezpenak, erakusketa, azoka, kontzertuak, zirriborroka, bertso marrazki afaria, sariketa, latza. Zatoz, zu ere, Hernanin azaroaren 21 eta 22. Antolatzailea, Hernaniko udala. Euskotrenek jakinarazten du. 60. Behobia Donostiara Euskotrenekin hurbildu eta ahaztu autoa. Azaroaren 9 zerbitzu bereziak kirolekitaldi handi honetaz goza dezazun. Ordutegi guztiak webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Euskal Kostaldeko Geoparkea, patxadaz ezagutu nahi? Deskubritu ezazu oinez Geoparkeko birari esker. 3 etapa, 3 herri eta munduan bakarra den flixa. Debako, Mutrikuko eta Zumaiako itsaslabar eta mendi ikusgarriak zain dituzu ibilaldia aztezin batean. Sartu geoparkea.eu helbidean eta hasi abentura prestatzen. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 9 eta 4 iragarri berri dugu, Galder Barbado eta Aitor Zelaiaren espetxeratzea salatzeatik Ernai Gazte Antolakundeak jasotako isunak irauli dituela justiziak, protestak legez kanpokoak izan arren, zilegi zirela ohartarazi dute epailek, adierazpen askatasuna modu aktiboan gauzatzeko ariketa izan zirelako, entzun dugu, lehen, Maili Bilbao, 3 abokatuak etxeko abokatua, eta besteak beste aipatzen zuen, Gasteizko isunen kasuan dirua itzuli beharko dela, edota kostak administrazioak ordaindu beharko dituela, Bilboko isunen kasuan esan du, arrazoiak, isunak 601 euroko isun minimora murriztu beharko dituztela, epailek jo dutelako ezarritako 2500 euroko isun horiek proportzioz kanpokoak direla, eta orain bat egingo dugu zuzeneko seinale horrekin, Ernaik epaiketen balorazio agerraldia egiten da bileta. Maili Bilbao abokatua. Eta beraien jardunarekin aurrera jarraitu alizateko, baina inongo arrazoirik gabe beste erabaki bat hartu zuten, eta gero ondorioz, beren erabakiak alde bakartasunez hartu ondorioz, herritarrei egotzen nahi izan dizkiete sarritako isunetan. Ezin daiteke inondik inora onargarria izan, administrazioak hartzen duen erabaki bat aurretiaz, ondoren herritarren lepo bota izana. Eta gainera kasu honetan, guk prozedurara ekarri ditugun espediente administratibo batzuen bitartez ikusi daiteken bezala, administrazioak bestera batera jokatu du. Orduan, zergaitik kasu honetan, erabaki ezberdin bat hartzeaz gain, zergatik azkenengo muturreraino eraman du sortutako ustezko ondorioen zigorra herritaren gain. Eta horregaitik epaiak guk esandako berbera ondorioztatzen du. Kasu honetan, eta horrela dio, begibistakoa eta harrigarria dela, ezarritako isunak guztiz neurriz kanpokoak direlako. Eta bukatzeko eta Bilboko kasuan interesgarria da ere, aztertzen bide mosketa batek izan dezakeen eragina, eragindako kalte ekonomikoak baloratzen dira. Eta isuna jaso duten pertsonen gaitasun ekonomikoa ere, isunaren zenbatekoa esartzeko legeak horrela sartzen duelako beharrezkoa delako. Eta sententzian argi izaten den moduan ez dago kalte ekonomiko kuantifikaturik inondik inora, herritar batzuei eragilan izan zitzaizkion eragozpen zehatzez gain. Beraz, eta horrela adierazten du, molestia horren gaitzespena gradu minimoan esarri behar dela eta zigor zenbatekoaren mugari dagokionez muga minimoan esartzen dela. Orduan, 2005 eurotik 601 euroko isuna esartzen du. Beraz, uste dugu ospatzeko sententzia bat dela, lan
handia egin behar izan dela sententzia hauek lortzeko, mami asko duen sententzia dela, dituen 2 sententziak direla, eta beste behin ere lortu dugula, eta horrela herritarrek beraien burua behartua ikusi dutelako izan da, epaitegietan hasieratik adierazi izan duguna horrela sententzian jasotzea. Hauexek Maili Bilbaoren hitzak, Gasteizko ala Bilboko sententzioan balorazioa eginez, oraintzen hartuko du hitza baita ere Amaiur Agurrolak? Gaur, Bilbon eta Gasteizen izandako ekimenen arira Gasteizko epaitegiak Ernaik Eusko Jaurlaritzaren aurka aurkeztutako helegitea berretsi duela iragartzeko bildu gara. Gasteizko administrazioarekiko auzietako epaitegiko lehenengo salak Eusko Jaurlaritzak Ernairen aurka ezarritako isunen kopuruaren zati bat baliogabetu du. Horrela, epaitegiak Eusko Jaurlaritza isundutako gazteei dirua itzultzera eta antolakundeari prozesu hone guztiak suposatutako kosteak ordaintzera behartzen du. Jada urtebete igaro da, Eusko Jaurlaritzak Ernaiko 133 kideren aurka 1.500 eta 2.500 euro bitarteko isunak ezarri zituenetik. Garai horretan adierazi genuen bezala, 2 izan ziren operazio honen bitartez Eusko Jaurlaritzak zituen helburuak. Alde batetik, Ernai politikoki, ekonomikoki itoz, politikoki desagerrarazteko helburua zuten. Horrela, gazteria independentistaren antolakuntza eta mobilizazioa galaraziz. Bestetik, aurrekari bat ezarri nahi zuten. Hain zuzen, Euskal Herrian mugimendu sozialen jarduna baldintzatu. Esan berri du Amaiur Agurrolakakoa izan daitezken hitz ezberdinak, zehazki ekonomikoki salatu zuen Ernaik, gazte antolakundea ito nahi zutela ekonomikoki, isunak muturreraino eramanez, atzo bertan ere, aurreratu genuen epaiaren nondik norakoak eta esaterako beste epailek baloratu dute 2.500 euroko isun horiek gehiegizkoak ere badirela eta besteak beste gaztengan eragina ez dutela halako diru kantitateak ordaintzeko gaitasuna dutenak beraien gurasoak direlako. Horren baitan murriztu dute esaterako Bilboko kasuko isun horiek 601 euroko gutxieneko horretara. Aipatu du Maili Bilbaok baita ere administrazioak kasu honetan bestelako modu batean jarduntzuela eta ezarritako isun horiek neurriz kanpokoak bazirela. Ainhoa eta Joseba, nahi dugu ikusi ea zuek zer nolako ikuspuntua duzuen elementu garrantzitsu honi buruz, nola isunak eraman ziren 2.500 euro hoietaraino eta baita Ernaik nola salatzen duen ekonomikoki itotzeko estrategia bat ere egon dela horre kasu guzti honetan, zer Joseba? Nik esango nuke, eta iruditzen zait kasu hau guztiz paradigmatikoa bihurtzen ari dela norabide horretan, herri honetan askotan entzun dugula egun batetik bestera, izan zana Tribunal de Orden Publiko, pasatu zela audientzia nazionala izatera. Eta nik uste dut agian hasi behar dugula esaten, herri honetan gatazka politiko eta armatu bat zegoen polizia bera pasatu zela egun batetik bestera, Euskal Herrian sortuen egoera berrira eta oraindik ez direla egokitu, ez direla aldatu eta persona berdina daudela estrategia berdinarekin. Nik uste dut kasu honetan oso garbia dela, ertzantza eta ertzantzaren arduradun politikoa diren Eusko Jaurlaritzakoak daudela iraganera erabat kateatuta eta erabat lotuta. Urteetan, hemen egon den gatazka politiko eta armatu horren arira, aipatzen ari garen desproportzionalidad, orain hain zuzen ere, epaitegiak salatzen dituzten desproportzionalidade horiek, egon dira, herri honetan, milaka persona, milioietako isunak ordaindu behar izan dituztelako, edo izan ditugulako,
baina kasu honetan, egoera berri batean gauden honetan agerikoa da, bai Ertzaintzak eta bai Eusko Jaurlaritzak iraganeko aje horrekin jarraitzen dutela. Nik uste dut erabat salagarria dela eta berriro ere mailaren gainean jartzen duela, etengabe adibidez EH Bildutik planteatzen ari den segurtasunaren eta Ertzaintzaren gaineko hausnarketa. Kontuan hartu behar da, besteak beste ere, eta iruditzen zaidalako ere larria dela, Eusko Jaurlaritza bera eta kondenatu izan dela kostak ordaintzera. Hau da, azkenan hitz egiten ari gera ere, herritarrek ordaindu beharko ditugula beraien erabaki okerrak, eta funtsean hitz egiten ari garela, adierazpen askatasunaren inguruan, mobilizazio eskubidearen inguruan, eta gazte mugimendu batek bere iritzia eta bere hildo politikoa garatzeko aukera baten inguruan guztiz zilegia dena, eta are gehiago esango nuke guztiz beharrezkoa eta guztiz demokratikoa beharko lukena, benetan gizarte honetan ideia guztiak behar bezala azaltzeko aukera izango badugu. Ainhoa? Bai, nik uste dut lerroburu bezala Ernaik Jaurlaritzari irabazi dio, benetan egun bat hasteko modu egokia dala, ez? Jakinda ere Ernaik ordainduko dituela, ordaindu behar ez zituenak, ez? Baina garrantzitsua iduritzen zaite epaia, represioari leku guztietatik eta baliabide guztiekin aurre egingo badiogu, hori epaitegietan ere egin behar delako, eta kasu honetan balio izan du muga bat jartzeko, ez? Bi eztabaida aipatu ditu abogatuak eta erabat interesgarriak iduritzen zaizkit, bata da zilegitasuna eta legalitatearen arteko talka hori, noiz den zilegia eta noiz den legala. Egia da, beste kasu batzuetan legala diren gauzak ez direla zilegiak, eta ikusi genuen fastistekin eta uste dut, eztabaida oso interesgarria eta oso beharrezkoa dala. Eta jartzen du beste eztabaida bat, eta da neurriarena, ez? Orduan, epaitegiak, non ez dugun gehiegi sinisten, ez da sinistuko ere, muga bat jartzeko balio badute, muga horiek edo bitarteko horiek bilatu behar ditugu. Gero ja da, nerik eskatzen nagoena da, epaia o atzera begira jarrita badago ere, nire ustez, segurtasunaren eztabaida oso aurrera begira egiten ari direla, eta iraganak oinarria jartzen dituela, iraganak irakasgaiak ekasten dituela, baina ez dakit iraganari kateatuak ari diren edo etorkizun bat marrazten ari diren. Esan nahi dut disidentzia beti egongo da. Sistema honen aurrean beti egon beharko du eta hori bultzatu behar dugu, eta disidentziaren kontra segurtasunaren eztabaida hau honek hartzen ari duen forma niri oso kezkagarria, eta adibidez aipatu duzue gaur aburtoren agerraldia egongo dela Bingen Zubiriari, eta hor bai ez dagoela nire ustez neurririk. Adibidez aurrekontuetan gezurra diote esaten dutenean lehentasunak etxebizitza eta segurtasuna direla. Soziometroak ez du hori erakusten, segurtasuna 5. eta 4. artean dago. Soziometro horrek esaten du jendearen percepzioa dela gure kaleak seguruak direla, eta aldiz ari dira iruditegi bat sortzen, nun jendea beldurrez dagoen kalera ateratzea, eta horrek justifikatzen dituenak, eta Bilbon ikusten ari gara manteroekin, eta edozein sistematik ateratzen edozeinekin gertatzen ari dena, ez? Beraz, iduritzen zait, berriro diot, atzera begira, zer egin dezaketen eta noraino iritsi daitezken ikusiko dugula, baina aurrera begirako eztabaida bat dala, eta disidentziaren zigorraz hitz egin behar dela. Entzungo dugu, baita ere berriro bat egingo dugu prentsaurreko horrekin, une honetan Maili Bilbao kazetarien galderak erantzunez. Eta gogorarazi nahi dugu, jaso genituen lehenengo sententziak bai errekurritu direla, eta EAEko Justizia Auzitegi Nagusian aztertzen ari direla. Ez dirudi, galdera gehiagorik dagoen ikan, atzekaldetik entzun dugu, Amaiur Urrola, Erneko bozeramalea esan ez ere aukera baliatu behar dela, eta salatu du, jarrera antidemokratikoa ere izan dela, eta hain zuzen,
galdetu beharra dizuet, Ainhoa, zuk dagoeneko aurreratu duzu apur bat, arratsalde honetan izango den segurtasun foroa, ez dakit gertatutakoa gertatuta espero duzu Lakuako exekutibotik erreakziorik egongo denik, egia da, isunen garaian Josu Erkoreka zela segurtasun sailburua, Inigo Urkulluren azken exekutiboa zela, ez dakit espero beharko genuke gaurkoan zerbait? Nik ez dakit kasu honetan inolako autokritikarik egingo duten edo onartuko duten, bi gauzetan erratu direla neurrian eta zilegitasunean. Baina berriro diot, uste dute segurtasunaren lerrora eraman dutela, segurtasunaren gainean posizio jarrera politiko bat ezarri duela, ez dakit zergaitik horren gainean lehiatzen ari diren EH Bildurekin, EH Bilduri eztabaida horrek, bereziko min egingo balio bezala, baina gezur baten gainean nire ustez iruditegi bat eraikitzen ari da, eta iruditegi horrek ekarriko du besteak beste errepresioaren eta ertzaintzaren papera, hori ez, hor kokatzea edo kontrole sozialean kokatzea, arazo sozialak eta sozioekonomikoak direnen terapia, ez? Beraz, nik espero dudana da, jarraitzea, diskurso berdinadekin, del que la hace la paga, eta ez dakitza horrelakoak, eta benetan oso kezkagarria iduritzen zait. Joseba? Nik ere ez dute espero inolako autokritikarik, pentsatzen dut, azkenean ere, izun batzuk mantenduko direnez, horri helduko diotela, eta bereziki Ainhoak esaten zuen bezala, nik uste bateragarriak direla, aipatu ditugunak, nik uste dute, iraganeko aje hoiek erabili nahi direla, hain zuzen ere, etorkizuneko apostu bat egiteko, eta kasu honetan, urtetan ezker abertzalearen kontra polizia horrek eta jaurlaritza horrek izan duen jarrera, kasu honetan, desproportzionatua eta guztiz lekuz kanpokoa dena, nik uste dute aurrera begirare mantendu nahi dela, Ainhoak zioen bezala, aldela, ezker abertzalearen eta askapen mugimenduaren kontra, baina baita ere egon daiteken edozein disidentziaren kontra. Orduan nik uste talde horretatik nekez pentsatu dezakegula olako autokritikarik egingo dutenik. Besteak beste ere, horrek hausnarketa eskatuko lukelako eta horrela begira aldaketak eskatuko lituzkelako. Hain zuzen, Maili Bilbao abokatuak ere esan du, mamitsua ere badela epai hau, eta akaso adibide gisa ere, bi zertzela da nabarmendu genitzake, batetik, horre aipatzen dela, egontzen zer nolako kalte ekonomikoa egon ote zen, hain zuzen, errepida moztu izanagatik, honi buruz aipatzen dute epaileek, ez zela bestelako nasmenik egon, eta hori ez, eta gainera ere Bilboko kasuan aipatzen dute, kaos hori edo ertzaintzak areagotu zuela identifikazioak errepidean bertan gauzatu zituelako, eta ez plaza eliptikoaren barnekaldean. Honek ere bestelako eztabaida batzuetara ere eraman gaitzake edo aurrekari bat ere bada aurrerantzean bestelako argudioak izateko, Joseba. Nik uste dut aztertu beharko dela, baina pentsatzen, irutzen zaineko azpimarragarria dela, zuzen ere abokatuak esatean mamitsua dela, eta beraz ulertzen da, orain adiez jartzen zenuen adibidearen hildotik, ondorio desente atera daitezkela, eta esaten ari garen eztabaida horri begira, nola daiteko eusle juridiko batzuk edo zutabe juridiko batzuk edo babes juridiko batzuk lortu ditzakegu, aurrera begira aldaketak eragiteko, nik uste dut ezinbestekoak direna. Ainhoa? Hori entzuten ari nintzela eta nire ajeekin, ari nintzen egiten diren 11 mobilizazio sindikaletan pentsatzen duz azkenean erresistentzia kutxa batzu, baina gure kasuan borroka kutxatik tira egin behar duzu, izunak batan bestearen atzetikan datozelako, eta hori sindikatu baten kasuan eramangarria esan daiteke, baina eragile txikien kasuan
ez da jasangarria, iduritzen zait baietz sententzia irakurtzekoa dela eta ze bide irekitzen dituen edo ze aukera irekitzen dituen oso kontutan hartzekoak direla. Eta iduritzen zait, benetan, eta ez naiz bilbotarra bihurtuko, baina badaukala bere garrantzia, ze gogoratuko duzue aburtok esan zuela naskatuta zegoela, mobilizazio guztiak Bilbon egiten zirelako, eta uste dut iritsi zala proposatzera astean batean edo bitan metatzea mobilizazioak, eta horrela ez genula egunero. Eske aburto memetarako gizon oso interesgarria da, baina ausartu zan horrelako proposamen bat egitera, eta berriro diot, eske izunak bata bestearen atzetikan iristen ari dira, eta aber zein den ibilbidea. Hora gehiago, nik uste dut aipatu zuela egun zehatzak proposatzeaz gain mobilizatuelako, aipatu zuen espaloietatik egin behar zirela. Nik uste dut horrek ere asko argitzen dugu berak nundik ikusten duen iria. Berak kotxean ibiliko da eta manifestazioak dira arazoa berarentzat edo berak defendatzen duenentzat. Espaloietik adibidez Bilbotik ibiltzen garen ontzat, komia artean mobilizazioak inolako eraginik izango ez balute bezala, hau txantxa moduan. Hemen utziko dugu eguneko gaia izango den agerraldi hori bera, iragarriko dugu baita ere gure entzulei ostiral honetan, gure elkarrizketatuak goizeko 9 eta 4 izango direla, Ernaiko Amaiur Egurrola eta baita Maili Bilbao abokatua bera, sententzia honen nondik norako guztiak alektuko ditugu, baina ondorengo minutuetarako ere badaukagu soinu banda. Uste dut gaurkotasuna jarraitzen duenak badakiela nondikan jarraituko dugun ondorengo minutuetan. Jose Antonio Jainaga Sidenorreko burua Espainiar estatuko 100 pertsona aberatsenen Forbes zerrendan sartu da. Israelekin negozio egiteagatik inputatua dagoelarik 450 milioi euroko ondare dauka. Berarekin batera Hego Euskal Herriko beste 6 lagun daude. Guztietatik dirudunena Daniel Mate Donostiarra da. 2005 milioi euroko ondarearekin Espainiar estatuko 13. aberatsena da. Suitzan bizi da eta Glencore Altzairu enpresako 3. akzioduna da. Altzairua aberastasun iturri da ere Jose Maria Aristrainentzat 1.400 milioi euroko ondarea dauka eta parte hartze esanguratsua ArcelorMittal zein Tubacex enpresetan. Jose Ignacio Komergek 1.100 milioi euroko ondarea du mundu mailan Coca-Cola botilarentzat duen enpresetako baten jabea da eta baita ere CVN upategietako jabeetako bat. Hego Euskal Herria diatorri duen emakumerik aberatsena Ibarrako Harriluzeko 3. markesa da. Carmen Ibarrak 700 milioi euroko ondarea du, Ontxena enpresetako jabea da eta bertatik besteak beste Bozento komunikazio taldean parte hartzen du. Zerrendako azken euskaldunak Juan Luis Arregi eta bere familia dira. Bera egin dute 210 milioi euro galdu ostean. Retos operatibos 21 enpresaren herena dauka. Ez dakit, ezagutzen ote dituzuen edo, akaso Ainhoa zurekin hasiko era, nik uste dut akaso lan kontuengatikan, sindikalgintzagatik bereziki altzairu sektoreko hauek izan daitezke agian zuretzat ezagunenak? Bai, zorionez ez ditut ezagutzen, ez dago gogorik ere, baina nortzuk diren jaki, eta iduritzen zait ikaragarria altzairu industria izatea, hori ez, aberastasun metaketan hor goian dago
dagoena, ez? Gogoratu behar dugu, dela, bete krisiak eta iristen direnean eta bestea, beti murrizketak eskatzen dituzten sektoretako bat, ez? Beti gauza bat dela edo bestea dela, altzairuarekin eta industriarekin lotuta daudenak eskatzen dituzte murrizketak eta birmoldaketak, beraiek aurrera egin dezaten, ez? Eta gero ikusten duzu hor goian daudela. Dena dela, nire lehenengo gogoeta da, iduritzen zaidala, zerrenda hauek kaleratzea eta gure bizitzaren parte egitea, benetan aberastasun metaketa neurri gabearen naturalizazio eta normalizaziorako urratsa. Nik uste dute edozein gizarte sanoan izkutatzeko gauzak izango liatezkela, gure muturrera esatea zenbat diru irabazten ari diren, zein den lehenengoa eta zein den bigarrena, ez? Eta ez zait iduritzen. Doa askoa denik edo, garrantzi gabekoa denik horrelako zerrenda kaleratzea. Joseba, altzairua, Ainuak esaten zen bezala, horixe da sektore oparetsuena. Bai, badirudi, ez? Orain ikusi dugun zerrendaren araberakoa, gure kasuan, ez dakit gure hitza, erabili daiteken, ez? Kasu honetan, Euskal Herritik atera diren, edo oraintxe bertan aipatuko dudan bezala, ez? Besteen kontura, ez? Sortu duten aberastasun hori eman da esparru horretan, eta maila batean logikoa izan daiteke, Euskal Herrian ere, ez? Industria horiek pisu handia izan dutelako urtetan. Euskal Herria aipatuta, eta oraintxe bertan aipatu dugun gaiarekin lotuta, nik esango nuke, kasu honetan ernaiko mobilizazioen kontrako sententzia hasi ginala, aipatzen genuen zerran diferentzia legala eta legitimoaren artean. Kasu honetan nik esango nuke, aberastasun desproportzionatu eta lotxagarri hauek legala direla, baina ez direla ez lizitoak eta ez direla ez legitimoak, ez? Eta nolabide horretan Ainuak esaten zuen bezala, gizarte bezala ere lotxarazi beharko gintuenak. Nik uste dut pentsatzea persona batek edo familia batek 200, 300 edo 400 milioiko aberastasun bat lortu dezakela bere kabuz, nik uste dut inork ez dakila. Diru hori bakarrik lortu daiteke espekulazioaren bitartez, diru publikoaren ustiaketa edo lapurretaren bitartez, beste lurraldeen naturbaliabideak ustiatuz, edo langile klasearen plusbaliaren lapurreta etengabeko baten bitartez. Ez dago beste biderik horlako aberastasun erraldoiak lortzeko, iruditzen zait, aipatu dituan adibide guztiek erabate salagarriak direla. Hau ez dela gainera Euskal Herriko edo Euskal Herriko errealitate bat, atzo bertan baitare naizen publiko egin bezala, Stiglitz ekonomiako Nobel sariak ere, ikerketa baten berri eman du, nun adierazten dan, jadanik ziurrenik nahiko zarra den estatistika bat, baina da munduko aberatzen euneko batak badaukala hain zuzen aberastasunaren munduko aberastasunaren 40%. Nik uste dut datu hauek benetan esaten nuen bezala gizartea eta mundua lotxarazi beharko luketen datuak direla, eta beraz jadanik ireki beharko genuke eztabaida bat, momentu honetan ezinezkoa delako, dauden bitarteko fiskaleekin, ze motatako politika fiskala behar diren, horrelako aberastasun maila lotxagarri eta izugarri handiak direnak, grabatu alizateko, eta gutxien dutenen mesedeko politika publikoak egin alizateko. Bain zuzen, iragarri duzun ikerketa hori, gaurkoan ere albiste dugu, aipatzen da, munduan sortutako aberastasunaren 41% populazioaren 1%aren eskuetan dela, eta munduko aberastasunaren 1% berriz biztanleriaren 40%aren eskuetan dela. Zehazki, aipatzen dute, besteak beste, azken 24 urteetan, 1% aberatxorren aberastasuna $1,3 milioi hasi dela, 150 txiroenen kasuan, 585 izan da hazkundea, eta bereziki horre aipatzen da, besteak beste egonkortasun ekonomiko eta politikoan
egon daitezkeen kalteak joera hau jarraituz gero, eta hain zuzen, Josep Stiglitz ere bera ere ezaguna da. Zehazki, merkatuaren eta estatuaren baitako ekilibrioagatikan edota ezberdintasuna murriztu eta globalizazio justuago bat egiteren alde, gomendio batzuk ere jaso ditu, baina, ez dakit pixkat zentzu horretan ere, ez dakit badago zer ikasteko aipatzen du Stiglitzek beste nazioartean arau ekonomiko eta komertzialak aldatu beharra direla, Nobel sari bat etorri behar izan zaigu, hau horeitaraztera ere, Ainhoa? Bai, badiru delako, Josebak eta nik esaten badugu, daukan bidea, eta Nobel sari batek esaten badu, arrazoi, ez? Zoritxarrez kontua da, ez da Nobel sari batek esan da ere, ez dala lortzen behar duen bidea edukitzea gogo eta hauek, ez? Eta oso, adierazgarria iduritzen zait. Nobel sariak esan duena da, hau gatazka iturria izango dela, derrigor izan behar duelako. Eta eztabaida fiskalidadean kokatu beharrean, Josebak ondo esan bezala, arratsaldean hitz egingo da segurtasuna. Eta azkenean, horrelako desberdintasunak dituzun gizarte batean, bi aukera dituzu, edo justizia soziala edo kontrol soziala, eta bagoaz kontrol soziala neurri gabe areagotzera, ez? Eta hor dago nire ustez gakoa. Egia da ere, datuak oso adierazgarria derela bi muturra jartzen direnean, ez? Zein den aberatsena eta zein den txiroena. Baina gero joko zalaia tartean dago, ez? Tarte horretan dago, benetan politikak egiterakoan, erabakigarria den zentro hori, eta badago ere hor, oso esanguratsua den ere mugimendu bat, nun egia da pobreak geroz eta pobreagoak direla, baina egia da ere klase ertaina deitutako hori beruntz doala goruntz badoa ere, ez? Ta nik hor ikusten dudan arazo kezkagarriena da ezote garen indartzen ari azken aurrekoaren kontrako borroka bat, erdian gauden guzti horiek boterea duen eta aberastasun metaketa honen aurrean oldartu beharrean. Ez dakit oso ondo azaldu naizen, baina esan nahi duena da, nik uste dut diagnostikoan bat egiten dugula eta ez dala bakarrik herritasumeak egiten dugun diagnostiko bat, osea, diagnostiko hori erreala da, eta, badauka hori, solventzia, ez dago hori zalantzan, baina gero iristen dira aurrekontuak eta berriro ere ikusten dugu fiskalidadean diru jasotzea jetxi egin dala eta gehien jetxi dana enpresa zerga dela, ez? Berriro ere aurrekontuak lan errentaren gainean izango direla, berriro ere zorpetzearen alde egin dutela eta ni ados nago, baina bazegoen diru gehiago jasotzea eta hortxe dago jokua. Eta joku hori eta borroka hori egingo badugu, hor bizi garen honen artean izan beharko da. Joseba? Bai, ni erabate ados Ainhoak aipatu dituenarekin, eta uste dute, fiskalidadearekin batera, nik uste dute, hain zuzen ere, Stiglitzek berriki, Bilbora etortzerakoan eman zuen hitzaldi horretan esan zuen bezala, nik uste dute ekonomia bera eta politika ekonomikoa bera bere osotasunean berpentsatzeko garaia iritsi dela, ez? Agerikoa da, azkeneko 30 urtetan bultzatu den ekonomia eredua, hain zuzen ere neoliberalismoa deitzen den, eredu horren politika ekonomikoa izan dela hain zuzen ere merkatuaren alde, kapitalaren alde, eta beraz sortu ditu, orain esaten ari garen diferentzia horiek. Gogoratu behar da, bide batez, diferentzia horiek areagotu egiten diren bakoitzan gerora krisiak etortzen direla, gauza bera gertatu zen 2008an, gauza bera gertatu zen aurreko mendearen 1929an, beraz, sistema kapitalistak ere sortzen ditu, eta joaten da sortzen, hain zuzen ere, aberastasunaren metaketa desproportzionatu horiek, baina horrek ere gero eragiten ditu krisiak, eta noski krisiak ere ordaintzen dituenak badakigu. Beraz, nik uste dut, honez gero baditugula adibidez, oraintxe bertan aipatu dituen bezala, jada 3 adibide,
zer gertatu daitekeenaren inguruan eta zer gertatzen ari den inguruan, eta horrek nik uste dut hausnarketa orokor batetara eraman beharko gintuela. Ez dut uste Stiglitz inongo iraultzailea denik, ez dut uste inoiz horrela izan denik, baina bai kostientea da momentu honetan, nagusi den politika ekonomiko hegemonikoa eta neoliberal horrek eragiten dituela olako diferentziak, eta iritsi dela garaia batetik, esaten ari gainean bezala, politika fiskalean aldaketa sakonak egiteko, eta beraztasun horri behar bezala heltzeko, eta era berean ere, nolabait, lan merkatuari dagokionez, eta beste esparruetan, regulazioari eta esku hartze publikoari bide emateko, eta herritarren eskubideak eta bizi eta lan baldintza duina bermatuko duten politika ekonomiko batzu bermatzeko. Seguru nahi zurrengo aipagaiak ere baduela, lotura, hitz egiten egon garen azken kontu honekin, edo Ainoak esaten zuen bezala, azken azkenaren aurka jartzearekin, ala klase ertainak edota estatu batuetan esaten den bezala, blue collars delakoak. Eta hain zuzen, albiste dugu, gaurkoan ere Zoran Mandami dela New Yorkeko alkate berria, Ameriketako estatu batuetako hiririk handienak ezkerrerantz egin du nabarmen, bere burua publikoki sozialistatzat bai dauka 34 urte dituen Ugandan jaio eta Indiar jatorria zein musulmana duen Mandamik. Trumpek Ameriketako estatu batuetan egin bezala, baina lerro ideologikoaren beste muturrean New Yorkatarrek establishmentaren aurkako hautagaiaren alde egin dute. Botoen 90% zenbatuta, Zoran Mandani hautagai demokratak botoen 50,4 lortu ditu. Andrew Cuomo gobernadore ohi eta hautagai independenteak 51,6 eta Curtis Sliwa errepublikanoa botoen 7,1 gelditu da. The future is in our hands. My friends, we have toppled a political dynasty. Aldaketaren alkatea izan nahi duela argi utzi, etorkizuna euren esku dagoela esan du, eta dinastia politiko bat eraitsi dutela New York aurretik izan dituen alkate demokrata eta errepublikanoi erreferentzia eginez. Eta etxe zuritik begira izango zen Donald Trumpi mezu ere bota dio. So Donald Trump, since I know you're watching, I have 4 words for you. Turn the volume up. Haren garaipenak herritarrengan piztu duen ilusioa adi entzuteko esan dio New Yorkeko alkate berriak Ameriketako estatu batuetako presidenteari sekulako ilusioa piztu baitu Mandanik bere kanpaina sustatu dutenen artean. Baina batez ere, baikortasuna piztu du Mandaniren garaipenak 100,000 New Yorktarren artean, bereziki klase popularrenen artean. Hauteskundeak zeuden deituak beste hiri askotan eta kasu batzuetan estatu hauteskundentzat. Demokratentzako asteartearen biharramuna gozoa izan dela dirudi. Ameriketako estatu batuetako hedabide gehienek garaietzat jotzen bai dituzten New Jerseyn eta Virginian. Eta gertatutakoaz gehiago jakin nahi dugu. Horretarako gurekin dugu, Urtzi Urrutiko etxea kazetaria, egunon? Egunon bai. Jakin nahi dugu, Zoran Mandanirekin zer gertatu den, esperotakoa izan da? New York estatu hiri demokrata izan da, estatutako hiri gehienak demokratak dira, eta beraz primariak irabazituenean ekainean, nolabait bihurtu zen demokraten hautagai ofiziala esan ezagun, ez? Orduan nolabaiteko lehenengo zuste handia horrek izan zen ekainean, berak irabazi Cuomori, ez? Esan aipatu izan albistan, dinastia politiko bateko ordezkari egizan usteldua zen, oso usteldua, baina ordezkaria zen, azken bat, aita gobernadorea, bere ere gobernadore izan dakoa, dimititu behar izan zuen sexu jazarpenen salaketen artean, eta hala ere, aurkezten zen primarioetara, eta nolabait, atzetik zeuzkan milioi guzti horren, babes horren gainetik lortu zuen Mandanik, jendearen ekarpen eta kanpainari esker, primarietan irabaztea. Beraz, behin hori irabazita, bazirudien, nolabait, bide argi xamara zela, New Yorken ez dago zalantzarizak irabaziko dutela, baina, Cuomok erabakizuen aurrera jotzea, eta
kasu honetan ez demokrata bezala, independente bezala, hori estatu batuetan gertatzen diren, nolabaiteko berezitasunen arabera, eta protalderdiak ere, ez daukala hemen ulertzen diagun zentzu bera, eta alere horren aurren ere, mandan lortu sekulako garaipen hori ilusio handia piztea, errazelo asko ere bai, nolabait ere demokrata tradizional edo esan dezagun establishment horren ordezkarien artean, Chuck Schumer esenan atuan ez du babestu New Yorkeko izan arren, New Yorkeko gobernadoreak bai azkenan babestu du, baina ere esan dio bere neurri guztiak ez duela onartuko fiskalitatea dagokiena, ez da, beraz ere, hor ikusten da, alderdi demokraten barruan, berez dagoen gatazka hori ez, eta alderdien establishmentak, iaz ere, urte bete da, porroto egin zuela, etzuten irazio hauteskundeak hori zuen egin beharra, Trumpen aurrean, ez zuen lortu, eta berez, ezkerretik argitako oso mezu zen, eta ilusen diazpizten dutenak ratozela. Segituan aipatuko du, demokraten egoera, baina nalare, ez dakit, Virginia edota New Jersey badirudi demokratak izan direla garaile, ez dakit, esan daiteke agian joera baten abia puntua izan daitekela hau? Hori espero dute demokratek ez egia zen, Virginiako bat zeukan alde batetik, esperotakoa zen, baina duela 4 urte, alarma guztia piztu zituen Virginiako kasuan, jaunkin republikanok irabazteak, ez? Bai, nolabait ere, historikoki republikano izan ere, demokrata bihurtu izan den estatua da, Washington hiriburuaren inguruko, jende asko dagoelako, eta gehienak demokratak dira, eta hori, duela 4 urte galdu egin zuten. Ikusitzen ez, Bidenek irabazita urte betera, olako belarrondokoa jasotzea gogorra izan zen demokratentzat, eta pixkat ere alarma pizteko nola zeuden herrialdean. Eta orain herri baten badiri kontrakoa izan dela, Trumpen garaipenetik urte betera, gauza bere onera edo beharko luketen antzera da. Bezala esan da, demokraten New Jersey eta Virginia ez da sekulako ezustekoa, baina, kontuan eduki behar da, hori, batez ere Virginiako kasuan, republikanok zeukatela, nolabait ere, Biden edo bestela esan presidenzialetik urte betera egiten dira hauteskunde direlako, eta askotan, jende igual, azerre antzean edo goten den gobernuen dagoenarekin. Behar bada, hor garrantzi berezia dauka Kalifornian egin den galdeketak. Horrek bai, pixkat zaila da saltzeko, baina, Trumpeko lako azpi jokoren bat egin nahi izan du, datorren urteko hauteskundeak, kongresuako hauteskundetarako ikusten duelako, galtzeko arrisko daukala, gaur egun behar badabakizu, kongresua bere esku dagoela, republikanoen esku, eta galtzeko arrisko handia dauka. Eta orduan, berak erabakizu nolako barrutien aldaketa bat egitea, pixkat azaltzeko eta lehor xamarra dena, baina, oinarrian esaten duena, 48 irabazten duzu leku baten, iaia diputatu guztiak zureak izatea, ez? Eta borrelako trampa txikiak eginez, eta mapak aldatuz. Orduan, nola Texasen hori inposatu zen, demokratek erabaki dute Kalifornian, kontrako eta Texasen galduko dituzten, trampa horrekin galduko dituzten 5 diputatuak, Kalifornian berreskuratu alizatez, eta herritarren ahotsa hobeto ordezkatuta gonda dila. Eta horrek, horre garaipen argia lortu dute, demokraten bultzada honek, eta nolait ere Trumpen iruzur demokratiko hori aurre egiteko balio izan di. Orduan, esan dago, ez da behar errazen esaltu lehor xamarra, baina bazuen garrantzia, Trumpen aurrean benetan hartutako neurriak bidelako. Eta baitare, zentzu horretan, demokratek beraien eragin esparru hori sustatu alizateko bereziki beharko dute liderren bat, aipatzen da, demokratek une honetan ez dutela liderrik burugabe dabiltzala? Bai, hori oso argi dago ez, eta gainera, oraintxe bertan, pixkat azken hilabete honetan, gobernuen itxierarekin lortu dute pixkat hortzak erakustea, baina kogan izan behar da, duela hilabete batzuk egiteko aukera izan zela, Trumpekin posatu nahi ziten horri guztiei ez esan, eta horretarako behar zuen diru iturria iztea, eta demokrata gutxi batzuk, baina aski izan ziren Trumpen alde edo egintzotela, Trumpen alde edo egintzot gobernu irekita mantentzaren alde ez. Orain, 5 aste badara matzat estatu batuetan hori, gobernua itxita, eta borroka gogorra dago hor, ez? Orduan, hor pixkat ere demokratak izan dira hortzak erakusteko gai,
baina esaten duzu bezala bai, oraindik ere ikusten da lidertza hori eta bueno, planteamendu argi bat egiteko zalantza, ez? Iazko apustua izan zen Trumpek, no, eta eskuin muturrera egin baldin bazuen, ustez umezurtz utzi zuen zentro hori eta inkluso errepublikano batzuk ere limurtzen saiatzea eta argi dago, bueno, jale egin zuen apustuak, ez? Trumpen garaipen etzen izan berak saltzen duen bezain handia, baina bueno, hori azkenean gutxienekoa da, ez? Zenbatekoa den etxe zuria lortzen baldin baduzu. Horren zalantzarik gabe, Mandanik eta bere inguruan daudenek, eta bere inguruan duela 8 urte Bernie Sandersen inguruan sortu zimendu horrek zer esan handia izango du, eta ziur aski, datozen hilabeteetan ere lehia interesgarri ikusiko dugu horre pasateko, urte bete barruko midterm edo agintaldiarteko hauteskundeetarako kongresista berriak aukeratu behar dira, horretarako primariak bere hasiko dira, hilabete terdian edo, eta hor, bueno, demokran baiten ikusiko da, nolako eztabaida dagoen, zentroan gelditu nahi duten establishment horren eta bueno, alderdi ezkerraren eraman nahi duten artean. Hain zuzen, Trumpek esan du galtzearen arrazoiak badela, zuk esan duzun hori, gobernuaren itxiera edota bere izena ez etorrela boto paperetan, Donald Trumpi buruzko lerreburu asko aipatu dugu nazioarteko testu inguruan, baina denbora edo urte honetan estatu batuetan zer gertatu da? Egon da aurrera pausorik aipatzen zen langabezia edota energiaren baitan? Jendeak kontrakoak gertatu da jende asko eta askorentzat, ez? Eta batez ere bere jarraitzaile zirenen artean ikusi dute agindutakotik oso gutxi gertatu dela, eta gainera orain arte zeuzkaten babesetako batzuk, gogoan izan behar da, ez? Berez ez dagoela hemen ulertzen dugu zelako mediku zeintzarik, ez mediku zeintza publikorik, kolokan daudela, ez? Eta bueno, Obamakerrek babes handia dauka, neurri baten jendearena, eta beraz, Republikanok ere ez dira guztiz ausartzen, egitzen dizesate hori kendu nahi dutela, baina bueno, onartu zituzten neurri ekonomikoetan eta horren aurka da zarki eta garbi, ez? Eta beraz, bueno, Trumpen alde egin zuten Republikano asko eta asko, esan ezagun jende arrunt edo aberatxe ez direnek, ikusi dute, zalantzarik gabe, eta beraien bizi balintzak nola doazen okerrera, eta asko zenbat galdu duten. Denbora gainera etorri zaigu, Urrutiko etxea, mila esker goizonetan gurean izategatik. Eskerrak zuzei, ondo segi. Goizako 10 dira eta eskerrak baita ere zuei, Joseba Permatxe eta Ainhoa Etxaide beste behin, gurean egoteagatik, nahi duzuen arte. Eskerrak zuei, hurrengo arte. Epai historikoa da, Ernairen ustetan Jaurlaritzak bere aurka jarritako milaka eurotako isunak ezeztatu edo modu nabarmenean gutxitzen dituen ebazpena. Jon Telleria, egunon? Bekitxo, egunon daizula Pegi, egunon daizula guztioi egin berri dute agerraldia. Galder Barbado eta Aitor Zelaiaren espetxeratzeak salatzeko iaz egindako mobilizazioengatik ia 300.000 euroko zigorrak jaso zituzten Ernaiko dozenaka gaztek, eta atzo naizek aurreratu zen moduan, epaitegiek arrazoia eman diote gazte antolakundeari, isunen zati handi bat bertan bera utziz, eta mantendu direnen kasuan gutxienekora murriztuz. Ernairen ustez mugarri oso garrantzitsua da ebazpen hau. Amaiur Egurrola bozeramalea. Epai hau historikoa da beraz. Ez soilik Ernai ezeztatzea helburu zuen operazio bat errotik desmontatu dugulako. Baizik eta Eusko Jaurlaritzaren eta Ertzaintzaren jarrera antidemokratiko, arbitrario eta erabat desproportzionala agerian utzi dituelako. Herri mobilizazioaren aurka abiatutako bidearen adirazbidea izan ziren Ernairen aurkako isunak Egurrolaren esanetan gazte antolakunde hau ekonomikoki itota politikoki desgaitzeko saiakera bat, baina ebazpenak kontrako norabidean aukera berria sortzen duela uste du. Epai honek urteetan zehar, mugimendu sozialek salatu eta milaka herritarrok pairatutako ekinbide horri aurre egiteko aukera berri bat ematen digu. Eta guk uste dugu aukera hau baliatu beharra dagoela. Ebazpenak egungo testuinguru politikoan izan dezaken eraginaz, dei zuzena egin dio Ernaik Lakuako segurtasun sailburuari, Falange Espainiarrak urriaren 12an Gasteiza egin zuen bisitaren harira sortutako ikamika izpide. Zupiria, euskal faxistak aurkitu nahi badituzu, bilatu ezazu Arkauten. Faxistak babesten dituzten bitartean ezkerreko gazteria kriminalizatzea egotzi dio Ernaik Lakuari. Arazoa,
faxistak babestu eta gazteria independentista modu sistematikoan erasotzen duten horiek dira. Arazoaren parte dira, segurtasun sailburua, ertzaintza eta horien jarrera antidemokratikoa babesten dutenak. Auziaren defentsa eraman duen abokatu taldeak ere ebazpenaren garrantzia zimarratu du euren helegiteetan aurkeztutako argudioak ontzat eman dituztelako epaitegiek. Eta nazioartetik New York albiste Zoran Mandani da New Yorkeko alkate berria Ameriketako estatu batuetako hiririk handienak ezkerrerantz egin du nabarmen. The future is in our hands. Botoen 180 pasatxo zenbatuta, Zoran Mandani hautagai demokratak botoen 150 pasatxo lortu ditu. Andreu Komoa, gobernadore hoi eta hautagai independenteak 151 tartean Donald Trumpen babesa ere izan bazuen arren. Goazen informazio praktikoarekin. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidean pare bat arretagune honetan, Azkoitian, Gipuzkoa 264 errepidean lur jauzi txiki bat izan da eta Algoibarko norantzan errepidean eragina izaten ari da eta A1 errepidean Agurain parean ere istripu bat kasu hontan Gasteizko norantza bestelakoan gogoratu. Ordu honetan oraindik ere ohikoak izaten diren autopilaketak hirigune nagusietan, baina zer berezirik ez. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzeak. Nahastera egingo du eguraldiak asteazken honetan. Goizean goizetik hasita erdietako mailako hodeiak ugariak izango dira. Hala ere, hodei hauek goizean mintzat ez dute bestelako ondoriorik ekarriko eta eguraldia lasaia izango da. Arratsaldeko ordurik gehienetan ere antzeko joera errepikatuko da, baina arratsaldetik erditik aurrera mendebaldetik barna hodeiak ugarituko dira, iluna barralderako fronte bat iritsiko da eta euritara joko du. Zaparradak mendebaldetik ekialdera mugituko dira, eta frontea sartzearekin batera zaparradak handi samarrak izango dira, eta ez da baztertzen momenturen batean ekaitzak jotzea bereziki lurraldearen ekialdean eta gehien bat Nafarroan eta Pirinio inguruan. Haizeak egotik joko du ego ekialdetik eta bolada oso zakarrak utziko ditu, bereziki haizegunetan mendinguruetan eta gehien bat lurraldearen ekialdean. Temperatura minimoak goraka jarraituko dute eta Kantauriar isurialdean goiza oso epela izango da. Minimoak 12 eta 20 gradu bitartean errendituko dira. Aldiz, maksimoak antzeko baloreetan jarraituko dute. Kantauriar isurialdean 21 eta 24 gradu bitartean eta hego isurian 18 eta 22 gradu bitartean. Ohiko den bezala, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Onaino, Pei, orain arte esan beharrekoak ordunetan. Ondo, guzti hauekin alditzen gara, eskerrik asko Jon. Eta Jon aurretik beti bezala gurtuko ditu bigarren kafeako kideak, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon, Pei. Heldu zaigu asteazkena, astearen erdiraino heldu gara, jakin nahi dugu, nolako kontuak aipatuko dituzu gaurkoan? Asteazkenetan beti musika doinuetan ibiltzen gara, eta gaur aria taldea etorriko da, elkarrizketa akustikoetara. Dantzan jarriko gaituztela bisatu digute, ze beraien diskonetako singlean esaten dute, ez badago ipurdia mugitzeko aukerarik, ez dela gure iraultza, dantzan jarriko gaituzte. Gartxotun sainen doinuetatik aratago podcastaren beste atal bat entzuteko aukera izango dugu, eta Landarte proiektua zer moduz joan den ezagutuko dugu. Landarteren 9. edizioa izan da, oraintxe egin dute, Nafarroako 5 herri txikitan 5 artista egon dira, eta arte proiektu parte hartzaiek garaikideak egin dituzte, eta artista horietako batekin hitz egingo dugu jakiteko zer moduz aritu den. Marta Elias Aldaberekin hitz egingo dugu, eta bera Bargotan egon da. Guzti hauekin gelditzen gara eta esaten den bezala dantzatzen duen herria ez da inoiz hilko. Ondo segi? Eskerrik asko, Pei. Eta gure partetik besterik ez joateko tenore aldu zaigu. Ondo segi, egun politxa izan. Aio! Naiz irratia.